Markina Semeinen etapa amaituta, Almeida aurreneko postuan sailkapena iraulita, 30 segundora atzo arte ligde herritzen genuen Schachmann, 38 Lipowitz, 49 Van Wilder, Eskilmose 50 segundora, Kelderman minutu eta maikara, Aranburu minutu eta 37 segundora Enric Mas, minutu eta 48 Steve Crash, ja 2 minututik gorako atzerapenarekin, esan bezala, Joao Almeidaren ukabilkada izan genuen atzo, Markinara bidean itzuliko laugarren etapa eta bosgarrenak, hemen Gernika Lumondu, geltoki, azken aurreko eguna dute, ibilbide goraberatxoa, Urduñatik abiatu den etapa, azken kilometroetan aldapa izango dute, eta itxura batean gaur izan dezakegu. Aurreneko iesaldia ikusiko du, zer ematen duen etapak, hemen pres gaude, Xabier Osabega, Ongeitore, Arratsaldeon. Arratsaldeon Ferrain. Denetik behar baitu, itzuli batek, nahiz eta aste beteko izan, esprina handia izan genuen, atzo bakarka egin zuen erakustaldia utzi zigun Almeidak, iesaldi bat ere tokatzen da, eta hori nahi genuke, hor baita Pello Bilbao etxeko semea. Orain arte itzuliek izan duen etaparik gozonetarikoa da, berezik azkeneko 2 egunekin alderatuta eta sailkapen nagusia ere lehen baino finkatuago dagoenez UAEk soka luze xamar utziko du. Kontua da hemen gizon azkar batzuk badirela, gaur ere esprintean etapa garaipena lortu nahiko luketenak, talde txiki bateko esprintean beti ere, eta behar bada haiek lan egingo dute. Beraz, sokatira hor izango da, ies egin nahi duten txirrindulari horien artean, eta sprintaren aldeko, sprint laburraren aldeko apustu egingo duten talde eta txirrindularien artean. Bosgarren etapa honetan, aldamenean, Beñat intxausti izango dugu. Ongi etorri, Arratsaldeon, Beñat. Mila esker. Azken aurreko etapa, etxe inguruan daukazu, etapa polita, giro ere oraingoz polita, lasterketan Pello Bilbao aurren izan da, beno, den alde daukagu, oraingoz behintzat. Bai, egizan momentuz osagai guztiak ona dira guretzako, Gernikar guztiantzako, hor daukagu gure txirrindularia iesaldi on batean gainera, txirrindulari oso indartsuekin batera, denbora gutxi momentuz, baina bueno, hor dago sokatira, ikusiko dugu amaiera, baina momentuz osagai guztiak ona dira egunona egokiteko. Pello Bilbao, Beñaten ingurukoa, Pellok oraingoz ez du podiumi zapaldu, Beñate bere garaian zapaldu zuen itzulian podiuma. Zuzenekora egin behar dugu, iesaldian 6 lagun banan-banango mutilak, hortxe dituzue irudiak, Inigo Lasa lankidea da lasterketa burua inguru horretan, eta jakin dezagun zertan den Inigo denbora lehen 2 minutu terdiko ikusi dugu, 2:45 ere bai tarte batean zertxo bai behera egin duela, iruditzen zaigu aldeak, ala? Bai, ala da, orain dela gutxi eman berri dieten erreferentzia, 2 minutu eta 12 segundokoa izan da, baina hemen aurrean seikote ona elkartu da, eta kosta egingo zai etapa iztari peto-petoak daude, eta kosta egingo zai harrapatzera. Eta pelotoi buruan esan digutenez, hor dira jada prest UAErekin batera UAEk ez dakigu, pasatzeko asmorik izango duen, erritmo jartzeko asmorik izango duen, aldiz bai, Lidl Trekek, Cofidisek, edota Frances Deiek eta nubait ja ageri dira. Gizon horiek izango dituzte arerio gaur aurren elkartu diren 6 lagun horiek. Tartean esan bezala gaur, Pello Bilbao sailkapen nagusirako aukera guztiak utzi zituen Lodosan erori ondoren, eta orain etapa izan murgilduta da. Gernika Lumoko semea, Pello Bilbao. Etapa atzo leaktiba inguruan izan genuen, gaur Urduñatik abiatu da, kilometrotxo batzuk egin dituzte Araban, eta jada kilometroak daramatzate Bizkaian eta Busturialdean egingo dituzte ondorengo kilometroak, eta gora eta behera ibiliko dira, hortxe duzue, gaurko ibilbidea, Urduñatik abiatu den etapa bihurri honek duen ibilbidea, 2656 metroko desnibela dauka gaurko etapa honek. Biharkoa, are eta gogorragoa da, biharkoa ja sailkapen nagusiko gizonen etapa izango da. Gaur esan dagoa, aukera dute. Ieslariek, azken 80 kilometroetan, akordako muñoa daukate, 2 kilometro pasatzeko muño gogorra, gero puntua garriazten beste muño bat topatuko dute, foru bati gora, zailo bante, 2 kilometroko igoera, hori jetxi, eta beste aldapa tiki-tiki bat, hemen Gernika Lumon helmugaratzeko. Zamezala, oso etapa bihurria, itzuli batek denetik behar du, ez zaigu iruditzen inondik ere espina handirik izan liteke, nik zatekotan ere taldetxo batean arte, taldetxo bat
talde txiki batean izan liteke esprinta eta Xabier Usabiagak aukera hori kontuan izan da prestatu zigun bere unean bideo hau. Itzulian esprinterrek egia da ez dutela inoiz pagotxa hundirik izan eta urtengo ez da salbuespena izango. Izatekotan bat izan daiteke eta ura Gernikan. Azter dezagun esprinter batek teorian zein baldintza egoki behar dituen esprinta behar bezala lehiatzeko. Behin azken kilometroan sartutakoan, gutxienez 2 esprint bideratzaile izan beharko lituzke aurretik. Lehendabizikoak 30 segundu iraungo duen lan egingo dio. 800.000 batio bataz beste landuko du. Behin 500 metrora ailegatutakoan, bigarrengoaren txanda hasiko da. Ark, denboraz esfortzu laburragoa egingo du, 20 segundu, baina intensitatez altuagoa, 1000-1200 batio landu beharko ditu. Eta behin 200 metro falta direnean, orduan esprinterrak erraiak bota beharko ditu bere potentzia guztia leherraraziz. 10-15 segundu inguru iraungo duen esfortu izango da, bataz besteko potentzia 1500 ingurukoa. Egia da potentzia maximoak oie baino askotzera handiagoak izan daitezkela, 2000 ingurukoak ere bai, baina esprintak irauten duen bitartean bataz beste 1500-1600 batio lantzen dituzte. Egia da, esprint bakoitzan mundu bat dela, denak desberdinak direla, aldagai asko daudela, baina modu honetan jokatzeak asko laguntzen du. Eta gizon azkarrak pelotoi honetan, talde txikietan ondo moldatzen direnak, Alex Aramburu, Thibaut Ness, zer esanik ez. Eta hoien eritziaz gainera gaur lideraren, Almeidaren, eta Pello Bilbaoren eritziare jasona izan dugu Urduñan abiatu aurretik. Aurreko bi egunak oso gogorrak izan dira, niretzat gogorregiak, baina gaurkoa egokia da eta aukera ona izan dezaket. Ikusiko dugu etapa nola doan, dena den, aukerari badago, baliatu egin behar dugu. Bueno, etapa berez behasengo eta hauzan behiz jotan euskenak, bai ja nekiare badaula, gora bera asko ondi, baina bueno, hor gaude, saiatu berra daukegu, taldeare gogotxu da, basik beste egun poli bat dator. Dana dudak, ez? Azkenean kolpe hartu nabenetik ez dut gorputzaldi honik euki. Egia da egunetik egunera pixkanaka hobetuz joan zela, baina ez dakit benetan gaur zer espero aldo dan, ez? Saiatuko naz etaparen bila joaten, zozer asmatuko dugu, eta etapa irabazteko hankarik ez badekoten be, bueno, protagonistak izango gara etxean zelan edo alan, eta bueno, mil esker oin arte ikusriek eta hemengo jente guztiek emondako babesa gaitxik, eta bueno, gaur egun eder badeko horretik. Esperamos de nuevo una lucha grande para la fuga, bastante interés de ganar etapas, así que hay muchos equipos que van a intentarlo y hay que estar atentos a ver si no se pone ninguno de la general. Y después al final también es bastante complicado, es bastante carretera estrecha y pues un día más en Etzulia, difícil. Erren egin beharreko etapa maiota jantzita orain beste jarrera batekin izango da seguruenik. UAE bihar dutebek, etapa erabakigarria bihar zirte dozart egin beharko dute. Denek ere, baina gaur esan dugu, aukera izan dezake iesaldiak, tarte txiki bat eta berala joko dugu errepidera. Hortxe dugu, 5. etapa, Urduñatik abiatu den etapa, 172 kilometroko saioa, iesaldia 6 lagun, eta iesaldian jende ezaguna, etxekoa Pello Bilbao, baina besteak ere ondo ezagunak ditugu, Bargil, Alaphilippe, Gili, Boden, Bruno Armirel, banan-banango mutilak, 2 minutu pasatxoko tartearekin dira, Xabier Usabiaga, orain lehia izango da, eta lehia horretan 6 hoiek, ikusiko dugu, Lidl Trek, Cofidis, Frances Deie talde hoien kontrako apostua nola mantentzen duten, hori izango baita, amaitu bitartean errepidean jokoan izango den gaia. Lehia eta ez txikia gainera, izan ere... Lehia eta ez txikia gainera, lehia bizi-bizia izango da, ikusi baita pelotoiak ez duela borondate izugarririk, ies egindako 6 txirrindulariak, oso goi mailako txirrindulariak dira, sekulako palmaresa dutenak, munduko txapelketak, klasikoak,
Itzuli handietan etapa bikain askoak gaurkoaren moduko ibilbidearekin askotan nabarmendutako txirrindulariak dira hor elkarrekin elkartu direnak eta gainera badira bizpahiru behintzat ondo bereizi beharrekoak. Alde batetik Pello Bilbao eta Pello Bilbaok erakutsi du bat sasoi bete-betean ez dagoenean eroriengatik bere uneko euna emateko moduan ez dagoenean ere zer egin behar den protagonista izateko. Pello Bilbao atzo atzerapen handierekin helmugaratu zen, baina ez segurazki erabat ezinak jota baizik eta korputzari buelta ematen utzi zion, indarrak gorde egin zituen gaur protagonista izan alizateko. Bere helburua salkapen nagusia lehiatzea zen, baina izandako eroriak ondoriak utzi eta atzo egun alasai hartu zuen gaur protagonista bilakatzeko eta hortxe duzue. Beraz, uste dut beste behin ere erakutsi duela Pello Bilbao bere burua eta txirrendularitza zeinen ondo ezagutzen dituen eta zen olako profesionaltasunarekin jokatzen duen. Konta hor, Julian Alaphilippe ere hor sartu dela eta Julian Alaphilippe aurkari oso gaiztoa da gaurkoa bezalako helmuga batean eta Ben Giliberare ardenetan eta oso ondo ditzen den txirrendularia gizon azkarra da. Beraz, iesaldiak bidea egiten baldin badu ere, garaipena azken unera arte segura eski baina tintxausti ez dugu jakingo noren esku egon daiteke. Bai, horretaz aparte Alaphilippe badakigu irabazlea dela, Warren Barguil esanik ez, eta beste txirrindulariak Alex Baudin, Ben Gili, da Bruno Albiral, ikeragarri asko indartsu da bizen ziklista dira, ez dira oso irabazleak beste bezala, Pello bezala edo Alaphilippe bezala, baina bai dira ibilbide honetarako ziklista oso egokiak, aproposak eta pelotoiak, naiz eta gainera denbora gutxiko margena itxi dotzien, lanak izango dauki ez oneri zeirari Gernikako helmuga baino lehenago garrapetako. Sekulako apustua dago, sekulakoa gainera, ikusten duzue, seikotea zeinen ondo ari demoldatzen, zen olako abieduran dabiltzan, Bruno Armirel berare Frantziako txapelduna da erlojuaren kontrako saioan eta itzuli honetan ere ies eginda ibili zen Beasaingo etapan eta erakutsi zuen sasoi honean dagoela. Egia da, berare ikukuak oker joziola erlojupekoa etzuelako bat ere ondo egin eta aserretzen bere buruarekin, baina geroztik bentsa, ze nolako iesaldiak harrapatu dituen eta nolako lan egiten ari den 71 osalarekin ikusten duzuen txirrendulari handi hori. Hau bere erkide da, Alex Baudin, atzo bezalaxe, Education Festaldeak 2 gizon sartu ditu eta biak protagonista berdin-berdina. Beraz, garbi dago, sasoiko daudela eta Ben Gilerekin zerbait lortu nahi duela Juan Magarateren taldeak. Morgatik errigoitira bidean, lasterketa burua eta tarteri eusten 2 minutu terdi pasatxokoarekin berriz ere gora eta bera dabil, baina gora bera undiri gabe. Julian Alaphilippe eta pagarailea errematatzailea aurreko batean alegin duzen zerbait egiten Julian Alaphilippe eta pasiran gaur bezalaxe mugitu zen. Beren egun ezpezala gaur aldiz lortu du. Etena harrapatzea Julian Alaphilippek. Espaldian itzulian parte hartu gabe zen. Talde berriarekin gaur egun Julian Alaphilippe eta bere gurpilean Pello Bilbao. Pello Bilbao sailkapen nagusiako jokoz kanpo geratu zenetik. Itzulia beste era batean hartu du, normala den bezala, eta paizean murgiltzeko asmoa izan du aurreko egunetan buruan. Zerapen handia esaterako behin Santageran geratu zenean, hala jakin genuen, lasai egitea erabaki zuelan ikusita zereginik etzuela izango adarrak hausten saiatuta, eta zure lasai xamar etapa eginda da, Pello Bilbao gaurkoa zeukan. Isa batez markatuta eta utxik egin gabe, hor da, iesaldi harrapatuta eta esan duguna, maila handiko iesaldia, kalitateko iesaldia da gaur itzuliko 5. etapa honetan antolatu dena eta pelotoiak lanak izango ditu. Pelotoiak lan handia izango du, Fermin, eta uste dut iesaldiarentzat orain ikusten ari garen irudi hau onuragarria dela. Talde bakarra, txirrendulari bakarra dago. Uarentzat ez da batere kezkagarria iesaldi hori. Warren Barguil da sailkapen nagusian ondoen kokauta dagoena, 4 minututik orako atzerapena du frantziarrak. Beraz, Joao Almeidarentzat ez da batere kezkagarria eta Joao Almeidaren talde ikusten dugu gainera, gurpilean jarrita doala. Beraz, hor, 2 talde eta 5 txirrendulari ikusi izan bagenitu, iesaldiarentzat hori kezkatzeko izan ziteken, baina hala eta guztiz ere pentsa aurrean 6 dira, goi mailako txirrendulariak, atzean ia beste horren beste behar dira, diferentzia hori jani alizateko. Lidl Trek erakusten ari da, Tibon Eisekin zerbait nahi duela, baduela itxaropena, baina gizon bakarra lanean ari den bitartean, diferentzia hori laburtzea, ezinezko izango da, iesaldiaren kalitatea kontutan hartuta.
Bai, hor argi dago, ez da, ikusi bakarrik ez da egin behar pelotoia zelako abiaduran doan, banakako filan, eta zuk esan duzun gakoa importantea da, ez da. Lanean da bizen txirrindulariak pelotoian, nortzu diren eta zenba diren, ez da. Aurrean 6 ziklista oso indartsu doaz, objektibo argi batekin, etapa irabazi nahi dute bide seirek, eta atzean, nik uste dut horrentxe bertan Lidl Trekeko bakarrik ziklistak, lanak izango dituela, eta Herrigoitiko igoera honetan ikusiko du goian zematera pasatzen diren, baina goian 3 minutu bueltan pasatzen badera pelotoia, nik esango neke honino apostoa botako banu, iesaldiko ziklisten gana egingo nela apostoa. Morgatik gora, Herrigoitira bidean, lehiaketaren berri eman berritzuegu, atzo ze galdetu genuen, ia gazteena, itzule inoiz eraztako ziklistari gazteena, itzulearen historian zein izan den, eta erantzuna Gino Bartali. Gino Bartali handiak, 1995 irabazi zuen. Julian Gorospe eta Juan Ayuso ziren beste biokerak. Bai, jauna, eta Joseba Bengoetxa Mendizabalek, usurbildarrak, izango du etxe ondoren saria, esan bezala Gino Bartalik, 21 urte eta hilabete bat zituela lortu zuen, itzulia irabaztea. Ayusokiaz, 21 urte eta 7 hilabete zituen, itzulia irabazi zuen, 6 hilabeteren aldea beraz. Eta gaurko galdera bide batez, gaur lehiaketan parte hartzeko galderak onela dio, nor da 79 itzulian, Jaks Anketilekin podiumera igo zen Euskalduna, Patxigabika, Txomin Perurena edota Miguel Mari Lasa. Orain 56 urte izan zen itzulia hemen, itzuliura Jaks Anketilek irabazi zuen, eta Anketilek podiumean Euskaldun bat izan zuen aldamenean. 3 horietako zein izan zen, horixe da gure galdera. IT.eus, Instagrameko kontua, edota hortartek azalduko zaizuen QR-a erabildezakezue zuen erantzuna usteko. 2 minutu terdi pasatxo, oraingoz Lidl Trekeko bat, Barengo alda, bai, Red Bull eta Frances Deie. Bai, Red Bull eta Frances Deie. Kofidis oraingoz ez da geri Kofidis. Alex Aranbururen Kofidis ez da geri pelotoi buruan. Baina asko jotare 3 lagun. 3 lagun 6 lagunen kontra eta aurreko 6ak zeintzu diren kontutan hartuta, uste dut, erreferentzia berak erakusten duela, oraingoz behintzat pelotoiak jai duela. Hor, askoz ere jende gehiago behar da, lan serioagoa, erritmo bizkorragoa, ondo koordinautakoa behar da, aurrean oso ondo ari dira moldatzen eta. Nik uste du gainera sokatira honetan eusten baldin badiote, atzekoek amore emango dutela segurazki. Salkapen nagusiko gizonentzat ez da bateri esaldi arriskutsua, haie gainera bihar ze etapa duten kontutan hartuta, indarrak berreskuratu egin nahiko dituzte, aurreko biegunak oso gogorrak izan dira eurentzat, gorputzak jipoituta dute, eta gaur lasaian zen ibiltzea komunizaia. Beraz hemen gaur uste dut, benetan protagonista eta izerdia egingo duten talde eta txirrenduleriak etapa garaipenaren leian murgilduko direnak izango direla. Bai, eta oraintxe ikusi dugu detaile txiki bat, Red Bull taldeko jarri dela Tireka Trek talderekin, beraz nik uste Red Bull Bora taldeak ere gaurko objektibo bat badaukadala, uste dut Maxim Van Gilsentzako etapa izan likela oso ona, eta nik uste dut objektibo horrekin daudela oraintxe bertan. Baiz, Van Gils gutxi ikusi dugu, Eta Van Gilsek oso demoraldea izan zuen. Oso ondo hasi izan, hori da. Ondo hasi izan, gero gora bera txiki batzuk izan zituen, gaixotu eta abar, baina hemen oso protagonismo txikia izan du. Nik uste etapak ere oso disputatak izan direla, gora bera egun guztia, eta agian berarentzako etapa gogorregiak, agian dinote, ez dakit gero erdi gaixorik ibili den, edo ze porcentaian etorri den Euskal Herriko itzuliren, nik uste bere objektiboak aurton Ardenetako klasiak direla. Lehen urtean ere, 3. izan zen Flash Ballonen, eta 4. izan zen Lies-Bastogne-Liesen. Teorian, hemen ere ondo ibili beharko luke. Teorian. Baina, atzerriko txirrendulari hauek askotan zen motivazio eta beraien prestaketan zertarako baliatzen duten ez da erraza jakiten. Jakin badakigu, Pello Bilbao, Jon Izagirre, Alex Aranburu etxeko gizonak, hemen motivazioz gainezka izango direla eta aleginduko direla. Baina, bai Julian Alaphilippe, Ben Healy, Maxim Van Gils, gero Ardenetan ondo ibili nahi duten gizonak, behar bada, protagonista daude eta lasaixe gobil daitezke. Aurrera inigo! Bingen Fernandez, Arratsaldeon. Iesaldi ona sortu da gaurko etapan, ez dakiz ze itxura hartzen diozun eta iesaldi horrek zerbait arduratzen zaituen.
Bueno, momentuz 2 minutu eta erdi ingurutan dabil, orduen, honi asko geratuten da, eta ikusiko dugu. Iesaldi indartsua da, baina ibilbidea nahiko gora beratxo da, dakigunez eta oso gogorra izango da azkenian, eta ikusiko dugu, baina momentuz nik uste dut hor kontrolpean dagoela, ez? Lidl Trekari da lanean tropelean zuek lasai oraingoz. Momentuz bai, gero ikusiko dugu ia zer egiten dugun, baina momentuz esan duten moduen kontrolpean dago, eta hori jarraituko dugu egiten. Alexek etapa hau ere begiz jota zuen? Dagoen moduen ikusi dugu oso indartsu dagoela, eta ikusiko dugu, gauzi eta ez dela oso erreza azkenien kontrolatzeko, ze normalin egongo dira, hogei txirrindura inguru, eta gero hasiko dira erasoka, eta hori kontrolatzea ez da erreza. Apur bat tombola izango da, baina, ikusiko dugu ia, zer emoten duen gaurko etapa. Zondo, eskerrik asko. Tombolan ordea gehienetan saria, Ondokoak. Ondokoak eta gehienetan berdinak izaten dira, saridunak. Bingen, gaur etxinguruan, bingen ere. Eta gozka gerrika goitia biak. Eta gerrikatik oso bertu bizi da. Musikan ala? Musikan, hori da. Eta bingen bermeotarra, Usturi aldean, esan bezala gaur itzuliko 5. etapa hau, Pello Bilbao, iesaldi harrapatuta, Ben Gili 2. egunez jarraian iesaldian, taldekidea ere antzera, Boden frantziarra, Bargil, Bretoia, piknik taldekoa, Bruno Armirel, Decathlongoa, Tudorrekoa Julian Alaphilippe, alegia frantziarrak dira buru hemen. Frantziarra dute ordezkaritzarik handiena talde desberdintan dira, baina gehiena frantziarrak. Eta frantziarra hor piknik taldeko aipatu duzu Fermin, eta piknik taldeare oso larri dabil, eta ia salkapenari ere begira izan ere bulturrean jarraitzeko zailtasun handiak ditu. Aurten zorte txarra izaten ere ari dira, Fabio Jakobsen hor daukate sprinterra, baina Fabio Jakobsen aurreko asteburuan arteria iliakoan ebakuntza bat eginda da, eta orain arte ez du bat emaitzaronik lortu. Flandriako turren erori egin zen John Degenkolb eta ura ere ez. Romain Bardet Italiako giroa prestatzen ari da eta ark ere gauza handirik ez du egin. Beraz, estu eta larri dabiltza, eta egia esan, garai batean talde hau, 2020 urtean, guziko taldeen sailkapenean 5. postuen egontzen sailkatuta. Baina geroztik pixkanaka bere egin du, egia da lehen urtean oso turra hasiera eta ona egin zutela, baina kontutan hartu behar da, 2020 urte hartan zituzten txirrindularietatik ia bakar bat ere oraintxe bertan ez dagoela taldean. Orduan, Kelderman, Hindley, Hirschi, Matthews, Soren Krag Andersen, Tisbenot dena zituzten, eta talde horretatik askotan esan dugu, normalean izarrek zerbaitengatik alde egiten dutela, eta oraintxe bertan, Warren Bargilen talde hori, piknik talde herberetarra, estu eta larri dabil, puntu premia larria. Askotan pasatzen da hori, ez da. Pentsatu talde ona dukazula, txirrindulari onak, eta gero bate erorikoa, bestea gaixo, Jakosonen kasuan operazioa eta guzti, hilabete askotarako gildigon behar dena, turrerako ere agur esan du, ofizialki, aurtongorako, beraz asko perkupatzeko moduko egoeran daude, azpitik, astan ere indartsu dator, Uno-X taldeare bai, eta egoera larria bai, aurtengo trienio honetarako, Kulturreko lizentziarako arrisku bizian dauz bai. Beñat Intxausti gaur gurekin, Beñat Intxausti musikarra. Beñat Intxausti bera gitzulia ondo ezagutzen du, barrutik ezagutu zuen Beñatek, 6 aldiz egin zuen Euskal Herriko itzulia. Eta 3 aurreneko 10 oker ezpanez. Podiumean, 4. postu bat ere bai, eta 8. bat, hala, Beñat? 8. postu bat ere bai. Buruz erdiaztuta, baina bai, izalik 7-8 edo ustot bai. Erantzuna zuzena da. Eta Beñatek bere profesionali bilbidean distirarik handiena Italiako giroan izan zuen 2 etapa irabazita, haze 2 garaipen, oraindik ere atzo izan balira bezala gogoratzen ditugu Beñat, zukala gogoratuko dituzu, baita goiko ere Usabiaga, Ibreako eta Kanpitelo Matesekoa. Eta lidertza, eta Lagola Txenokoa ere ondo gogoan daukagu, lortu etzuena. Irabazi ez baina. Irabazi ez baina, irabazi eta bezala guretzat. Potzoibo menderatu zuen egun hartako etapa dotorea. Eta 2007-tik 2019 bitartean txirrindulari profesionala.
Bai, eta ja, diniko nene, utzi zenuen gainera, bainat. Arazoekin hasi zinen, eta hasi bat zinen hasi, etzenuen gerora bururi jaso. Hori da, bai, ja, behin pikniken talde moduan, ez da, baina dana txarto bat horrenan eurrez, ezin egorari buelta eman, eta... Zurea, bai, izan zela, eguteratik laiotzera, kolpean, ze... Utzi berritan ere, okerrez maiz denboraldi hasieran, Valentzian podiuma edo egin zenuen. Zer zen, 2006a ez zen? 2006an hori da. 2006a, eta Eskai taldean. Eta orduan gainera bazirudien Eskai taldeak alako ukitu berezi bat ematen ziola fitxatzen zuen txirrendulari orori, Movistar utzi Eskaira joan, 3 urteko kontratuarekin, eta han gora egiteko partez barazoekin hasi, eta... Bai, temporaldia oso ondo hasi nintzen, negu oso egin nuen, lehenengo lasterketa ere Valentzian salkapenean podiunean, nire taldekideekin batera, eta gero arazoak arazo, ezin buelta eman ez da gorputzari. Jakiten da, inoiz zehatz, mehatz, ze gertatu den gorputz horretan, edo buruan, edo ze gertatzen zaion txirrendulari bati errendimendua inbestalatzeko, bainat? Bueno, nire kasua, bai, argi zegoen ez da, virus batekin nengoera, además, hilabete luze asko gonitzen virus horrekin, eta gero, ez nintzen lehengo ziklista modura sentitzen, eta gero gainera berriz bueltatu zen virusa, positiboa manuen virusarekin analitiketan beste 2 aldiz, eta hilabeteak aurrera pasatu, buruare okertzen joaten da, animoa, morala, eta txirrendularitza epoka horretan gogortzen hasi zen, hilabete asko entrenamendu onak egin gabe, korritu gabe, eta gero behin karreatara joan eta kondizio txarrarekin ezin nuen egia zen askorik egin. Azkenean, zaten hor bukle batean, bai fizikoki eta mentalki, ezin diozula bueltarik eman, ez da. Hautsi, erabat hautsi. Hori da. Eskairekin beste 2 urte, egintzen dituen, eta gero agurreko denboraldia Muriasekin, etxeko taldearekin, Jon Odriozolaren aginduetara. Atzo Jon Odriozolaren inguruan izan den albistearen berri eman genuen, Smartlock taldearekin, orain 5 urteko proiektu baten sartu da. Eta gai horrekin jarraituz, gaur jakin dugu, Movistarrek ere izango duela, babesle berria, Abarka Esporten, akzioen 53 hartu omen du Quantum Pacific Management Limited taldeak, bai. 53. Zaferen funtsa. Funtsa, bai jauna. Hone bestez, bueno, Inster Pacific Shipping. Hori da, Quantumen barruan dagoen egitura, eta hori izango da, aurrerantzean, Movistarren babesle nagusietakoa. Hor garbi ikusten dena da behintzat, kulturrean goi mailan egoteko eta egitura oso sendo eukitzeko, nolabait ere multinazional bat edo nazioartean ere pisua daukan enpresa behar direla gaur egun. Eusebio Untzuek denbora zeraman, bat lortu ezin da, batekin eta bestearekin, zerbait nahi zuen Eusebio Untzuek aurrekontua handitu eta taldeak azten jarraitzeko aukera hori bizirik mantentzeko, nahi zuen beste babesle bat, eta, bueno, gaur egin dute ofizial, izango du. Hemen ieslariak, hemen 6 lagun. Eta Pello tartean, Pello Bilbao. Berak diseinatutako etapan, zer da eta lasterketa buruan. Ez dute gidari txarra gaur, taldean. Ez horixe. Bakar bate zalantzaren bat baldin badoka, laste argituko dio Pello. Noni nora joan behar den. Bai, eta egia niri harritu nozte, Pello ikustea iesaldian, ez da? Bueno, berak bota du hor dagoa, bere ideia iesaldia rapatu. Taldekide, akompainante honak euki iesaldian, eta helmugara heltzeko objektiboarekin, baina nik uste dute apostu, indartxoa bota dabela, harritu indozte pizka deia esan bebai, baina, hortxe dago sokatira, ez da? Orain lasterketa burua duan leku horretan ezkerretara hartuko dute, baina gero azkeneko kilometroetan eta hor beste koskatxo bat ere behar dute, hor eskuinetara hartu beharko dute, hain justu ere, aiangizera igotzeko. Hor dago gaurko etapak duen ibilbide trikimailuetako. Eta ontsin da bien jaitxiera, gero behingo dabe, azkeneko kilometroetan. Berriz ere, etapa bukatzeko behingo dute. Herrigutxiko jaitxiera. Orain ia itxasartze aldera joko dute. Laida, Korda, Ibarran, Gelu, Ereino izango dira, urrengo herriak. Alegia Urdaibai inguruan. Izango da laster etapa.
Pello, bai, Pello harritzeko da, azken urteotan, iesaldietan, jakina ia bestera bateko ziklista da Pello. Bere aurreneko urteetan, iesaldietan, ondo ibiltzen zen, aixe, harrapatzen zituen iesaldiak, iraun egiten zuen gainera iesaldietan, baina, esan duguna, azken urteotan ia saikapen nagusiko gizona bilakatu da Pello, eta normalean beste egin behar bat izaten du indarra gordetzea etapa amaierarako. Beira pelotoia nola doan. Apurtuta doa, Oso luze. Quinn Simons ari da orain lanean, baina Quinn Simons bera bezalako beste 5-6 lagun behar ditu. Bestela diferentzia zertxo bai laburtu dute, baina 2 minutuko langa hor dago eta uste dut joko horretan ibiliko direla. Quinn Simons berak ere badu maila gaurko iesaldi harrapatu alizateko, bera ez da eginkizun horretan atzean ari da, baina bere moduko askoz ere gehiago behar dira, hor Red Bullek Hatchek Austriako txapelduna jarri du lanean, baina 5-6 lagun. Adarrak hautsi beharren ibiltze espaldin badira, aurrekoek beraien bidea egiten jarraituko dute, haiek bai dutela benetako maila, eta gainera eguna aukeratu dute. Pello Bilbauk behin eroria izan zuenetik, uste dut argi eta garbi zeukala. Gorputzari lehen bailen bueltaman, alba lima zuen behintzat osatu, eta gaurko etapan izan nahi zuela protagonista. Gero eskuinetara hartuko dute, biribilgune horretan, orain ezkerretara hartzen ari diren horretan, hor eskuinetara hartuko dute, hor ikusiko dute berehala gainera 5 kilometroko pankarta, eta hor izango dute azkeneko aldapatxua. Aldapa ez da hain gogorra, errepidea estu xamarra da, 112ko aldapatxo bat gainditu beharko dute 300 metrokoa, gero jaitsiera bat eta gero beste 600 bat metro, aiangizera ailegatuko dira, eta handik helmugara 3 kilometro. Beraz, badu gaurko etapa amaiera horrek, bere trikimailua, eta horixe da justu ere, Pello Bilbauk etapa honi jarri dion zigiluetako. Basteko ondia, 57 kilometro ordukoa. Eta pelotoia apurtu eginda, Eten da dator, bai. Abiadura handian doaz, Gernikatik pasatu dire, eta eten eginda hor bitalde handitan, da honek aurrekak ez dire geratuko, Liderra hori ikusten da, liderraren mailotoria hor duzue. Eta UAE, aurrekoetan pelotoi buruan, adarrak hautsi beharrean ibili den UAE. Gaur lasai. Atzo alere beste batzuk egin zioten lasterketa UAE-eri, eren egungoa izan zen ikaragarria UAE-erena. Baina bai, orain lidertza hartuta, gainera 30 segundora daukate areriorik gogorren une honetan, Schachmann, hirugarrena 38 segundora dago, baina beno, biharko etapak duen gogortasuna bihar kontuan izan da, han izango dela, dena, azken hitza biharko etapan izango dela, gaur UAEk gauzak espero genuen eta lasai hartzera baki du. Kontutan hartu behar da gainera, Euskal Herriko itzuliak azken urteoetan azken etapan aldaketa izan duela lidertzan. Eta lehen urtekoa berritu ezkero nahikoa dugu horretaz jabetzeko. Eskilmosen zen lidertzan eta Juan Ayusok irabazi zuen. Beraz, uste dut Euskal Herriko itzuliak azken urte hauetan izan duen bilakaera kontutan hartu ezkero, Joao Almeidak ere kezka pixka bat eta Josean Fernandez Matxinek ezaugarri hori aintzat hartu beharko lukela. Izan ere azken urtetan 4 aldiz azken egunean erabaki da garailea, bitan Eibarren eta beste bitan Arraten, 2004an, edo 2024an. Esan dugu Ayusok eskilmoseri kendu ziola Eibarren, 2022an Daniel Felipe Martinezek Ebenepoeli Arraten kendu zion azken egunean, Roglicek Manaltiri Arraten 2021an eta 2019koa gogoan daukagu, Jon Izagirrek irabazi baitzuen Bukmani aurre hartuta Eibarren. Beraz, hori ere kontutan hartu behar da. Alde handia dauka, atzo indartsu zegoela erakutsi zuen, baina historiare hor dago. Jose Luis Arrieta, Decathlongo autoan ikusi dugu, Brino Armirelekin. 76 urte ziren, eta hori da, harrigarria behinat, hemen dagoen afizioarekin, eta Gernika Lumo bezalako herri batean, itzulia hainbeste urtean ailegatu ez izana, Gernika Lumora. Bai, egia sana. Ez izana. Arrara bada, bai, nik hemenea bukatu ez dut ikusi inoz bukatzen, baten ikusi neban, 95an, Euskal Bizikletako etapa, baina gero turra esaterako pasatu zen amendik, eta pasko pasatu dira, ezta, baina elmuga, Euskal Herriko itzulian, aspaldi danik ez dela egon, bai, da hori zuniosun mudan, amendeko gune afizioa aukinde, arrara zan, bai, egia zan. Afizioa eta txirrendulariak, Pello Bilbao, orain hemen iruditan duguna, nolabait horiek alako iparrorratz lan bat egiten dute, afizioa ugaltzeko eta txirrendulari gazteak ziklismora erakartzeko, zer esanik ez, Fede Txabe handia, Alpediezen etapa garaipena lortu eta Euskal Herriko itzulia berare eramateko moduan egon zena. Kortezu bikoa. Bai, jauna. Bi minututik bera aldea, eta orain da bakarrik 12 kilometro, azteko zonalde oso gogorra hori, Sukarri eta
nahiko igoera hori, así que venga, ondo jan ondo edan eta ja esportzuak topera egitera hor, Animo, animo mutilak, venga, animo. Jorge Azantza, Altsasuarra. Fede Etxabe aipatuta, Enrique Gerrika Goitiarekin ere, ez nuke ahaztu nahi, Enrique Gerrika Goitia ere Fede Etxaberen laguna izateaz gain, txirrendulari profesionala izan zen, Amaia taldean, Bigarma taldean, eta Morrontza lanean eredugarri izan zen, eta gura ere Gernikarra. Enrique Gerrika Goitia, 80. hamarkadan. Ba, hemen inguruan asko izan dira, Tati Gerter ezagutu, geuk. Profesionaletan, gero Beñat, zuen ingurukoa. Ruizteran ere bai, den daukizuena. Bai, eta Rubio bat, Rubeno Arbeaskoa. Gorka Gerrika Goitia. Gorka, ingurukoak. Bai. Gorka Gernikarra da, izatez. Oin musikan bizi da, baina Gernikarra. Eta Beñat intxaustin ongoa da. Beñat, bazeneki, lehen korritzen zenuenean, zenbat dei jasotzen genuen, musikarra esaten bagenuen, musikarra esan genuerako, zornotzakoa da, esanez, bestaldetik. Eta zornotzarra zinera esanez gero, pentsa dezakezu, nondi deitzen zuten? Bueno, ni beti esan da musikarra nazela, ordene ez deit, dudie sagaitia. Hain garbi esan da, ara eskertzen dizut. Zenek, nahi zaituzten honbait? Lehen etzenen hain garbi esaten, Beñat, lehen etzenen hain garbi esaten. Ni beti esan dut, musikarra. Horain bai esan duzu. Bueno, nik usten guia Gernikatik kostarako bide hartun da biela, eta referentzia hor sekitzen dugu 2 minutu azpitik, 10 kilometro inguru dek esolan gora beratxoak, eta ja akorda o gametxoko igora hasiko dire. Bai, Kortezu eti pasa dira. Horrentxe, bai, horrentxe dauz. Kortezu eipatu baitugu. Fede Etxabe, Kortezu birekin lotua daukagu. Eta Ieslariak hemen. Arteagara bidean. Diferentziak 2 minutu ingururen bueltan jarraitzen du. Pelotoiak, adarrak, hautsi beharra dauzka gaur, iesaldi hori harrapatzeko. Iesaldiak ere ezpentsa. Erraztasunik izango duenik, soka benetan ondo tenkatuta daramate gaur, eta ahalmen fisikoa, eta egoskorkeria, kemena dago gaur erakutsi beharra. Amore ez emateko gaitasuna. Eta psikologia gaur bere pixua horretan izango du. Esfortzu hori eustea, ez amore ematea, lanean jarraitzea, eta garaipenerako dagoen itxaropen printzari behar bezala ustea. Hemen Armirer Justuxamar orain, boden aurre hartzen ari zaio. Arteagara inguratzen ari direla, horrela izan zen, profesionala, Anton Duengo. Euskadirekin. Era, Benfili gaur ere egin du, eta horrelako mugimendu hauek. Bai, eta hemen ez da emoten, bai, aurrekorridua peskosoa da, Bai, gora bera, bai. Horrak, akitako mina badeko zuen. Azken 80 kilometroak gogaikarriak, eta ia 5. eguna, Beñat, bestea, ia 5. eguna. Da biadura handian joan dila, 5 egunek. Eta hala jarraitzen dute. Benfiliren mugimendu hori ez dut ulertzen. Ulertuko nukeen, salkapen nagusian esatu baterako. Bai, protagonista bat daukat. Aurrera inigo. Bai. Juanma Gárate. Juanma, con 2 en la escapada, me imagino que contentos, ¿no? Con Bodan y con Benjili. Contentos si ganamos, ¿no? Acabamos de mover a Ben por delante, porque sabemos que bueno, que el pelotón viene apretando muy fuerte por detrás y que dentro de poco será muy difícil perseguir. Queríamos probar con 2 corredores por delante, intentar anticipar desde lejos con Ben, que es una cosa que se le da bien, y de momento pues ahí va ahora con 10 segundos a ver si funciona. Es un recorrido un poco rompepiernas, ¿no? Se parece mucho a una clásica, que le puede venir muy bien. Es un recorrido muy bonito, es una etapa preciosa y me encanta, pero es un recorrido muy complicado para perseguir un equipo. Desde que giremos dentro de unos 6 kilómetros a la derecha va a ser muy complicado de perseguir. Por eso estamos jugando nuestras bazas desde tan lejos ahora. Hoy habrá que tener cuidado con Pello, ¿no? Siempre cerca de él. Hoy donde estuviera Pello teníamos que estar nosotros, lo sabíamos y daba igual lo que hiciera, que nosotros íbamos a estar con él. De momento estamos, vamos a ver si podemos estar hasta el final o por delante, si puede ser, pero como le he dicho a Neil, si ganan ellos la etapa yo también estaré contento. Obviamente estoy más contento si la gano yo, pero me alegraría por ellos también.
Zondo, eskerrik asko, Juanma. Zuri. Argia da, Juanma Garate, argia da. Bazekien gaur Pello Bilbao izango zela Giltzarria eta bere txirrindulari agintu garbi eman die. Pello Bilbao non, han behar dugu guk. Niri harritu dit, hainbesteko kilometro sorta falta delarik Ben Gili hor mugitzea. Lehen esaten hasi naizena, ulertuko nuken sailkapen nagusian taldetxo horretan norbait ondo kokatuta balego, logikoa izaten da, orduan aurrera egitea, pelotoiak ez duelako baimenik ematen, baina ez da kasu horregatik, uste du Ben Gili berak ere, orain egin duen ahaleginak gerosiago eginez gero, behar bada, nere ustez, akaso arrakastarako aukera hobea izan zakela. Zeren, 6 lagunek, pelotoeri aurre hartzea komplikatu balin maukate, gizon batek seguraski ez du erratzeko izango. Total ados, zugaz Xavier, gainera terreno honekin bakarri joatea, oso zaila da. 54 kilometro orainik helmugarako, atxean orain peloti guztia dekozu 2 minutura, ikusiko da. Bate, oin, Juanmak esan da moduan, gakoa ontxe dago, ezta? Akordako igoeran horre lanean dabiltzan txirrindulariak poio egingo dabe, pelotoien, eta ikusiko dugu beste batzu sartungo direan, baina nik uste orain Ben Gilik egin duen momentua nik ez dut oso ondo ikusten. Behar badanik errazago ulertuko nuken, Boden bidali, Ben Gili gurpilean utzi eta beste pixka nekatu da denean, orduan baia helmugatik gertuxiago alegin du. Hori, nire ikuspuntutik. Honek ez du mugitzeko perezarik. Ez, hau mugitzeko da, bai. Hau, gildi goteko ez da. Iesaldietan gainera bete egiten du, Eta urrunetin mugitzen denetako da gainera. Hori esan nahi nuen. Lehen urtean, egia esan mundu guztia itzalen ez zuen Zuritzen jokautako munduko txapelketan, Tadej Pogačarrek 1 kilometrora jozuelako. Oso urrunetik ies eginda zabilen beste gizona hau zen Ben Gili. Eta ia mairar arte irauntzuen gainera. Beraz, Ben Giliri kilometroek eta ibilbide gogorrak ez diote bat ere beldurrik eragiten. Gainera, ausarta da bera, beti eraso joaten den alde benien, urrunetik, barrainotxo gorantza, berantza, januen, egia esan txalotzeko txirrindularia bat da. Bizkaiko lurretan ondo biltakoa da, Ben Gili gaztetan, Bizkaiko itzulian junior mailan. Uenietan, renkorekin. Azken etapa eta nagusiak ateatu zituen. Bai jauna, Lazkanorekin ere bai, ezta? Bai jauna, bigarren Ebenepul eta 3. Oier Lazkano. Renko Ebenepul junior eta menderatzea pentsa, iaia munduko txapelketa irabaztearen parekoa zela, Oier Lazkano ere menderatu egin bertzen, Oier Lazkano ere juniorretan asko ibili zen. Gerora ere, bai, afizantetan, baina juniorretan garaipen asko lortu zituen hemen inguruko lasterketari gehienak bereganatu zituen gasteiztarrak. Ebenepulek mundu guztian, eta sekulako aldearekin, 10 minutu aldearekin ere bai. 191 de Internaje, gracias. Minutuko atzerapena, pelotoiak. Jaiko ere bai orain, bururako gizon batekin Jaiko. Jaiko Red Bull Sudalek ere jarri du, Haiter etorri da burura. Haiter lanerako dago, itzulian. Lanerako dago, Haiter. Bai, nik uste ez dela heldu oso egoera honien itzulira, eta lanerako dago. Hori izango da, bestela. Erlojupeko hona egin zuen, pistan espezialista izanik, erlojupeko zelaietan eta ondo ibiltzen delako. Nik askoz ere gehiago espero nuen, bereziki erlojuaren kontrako saia egin eta gero, orain 2 urte, Bastidan etapa garaipena lortu zuenean, Biharamonean ere uste nuen sartuko zela, han eroriare izan zuen, eta eroriaren arrazoiagatik edo beste zerbaitegatik kontua da, lanean besterik ez dugula ikusi, Britania handuko txapelduna. Begira Daniel Felipe Martinez ere, biztaratu da. Bai. Hortxe, ez du askotan ikusi, Fermin? Ez du askotan ikusi. Eta ikusteko itxaropena genuen, joan zen larun batean Indurain sarian, azaldu zen lekuan azalduta. Eta erlojupeko hona egin zuen? Txukuna. Berak ere esan zuen ez da elkarrizketa batean aurton lasai ezeago hasi dela, egon zela urtarril partean erdi gaixo, Kolombian, eta atxeratu egin bala bere debuta, eta ikusten da, ez dagoela oraindik eguneko unean. Hemen estutzen ari dira, orain importantea. Ere bai, Igor Larrieta begiratzen nolako amorrazioarekin ari den pedelkatzen, hori segurazki orain ondo kokatuta sartzeko azken kilometro hauetan. Baina hemen bai, orain borroka dago, eta hau txarragoa da, iesaldiarentzat. Bai, momentuz, Ben Gili bera bakarri dut, eta eutxi egiten dio. Eta pixkat de 10 segundu denpora gehiago hartu dugu. Arteagan esprina izan da, esprint bonifikatua ez da inora. Esprinan izan den segundo banaketa horrek, ez da inora, segundo banaketa hori, ze hauek saikapen nagusien galduta dute. Ben Gili sortzez, erresuma batukoa, baina gaur egun Irlandako nazionalitatea duka Ben Gilik. Aitona zuen hangoa. Aitona monak, borkekoak. Munduko txapelketan eta parte hartu ezin zuela eta selekzioan aintzat hartze ez zutela eta aldatu zuen herrialdetasuna.
Bai, honen historia 2000etan kontatu izan dugu. Belodromoan, hasi zela, 5 urte zituenetik Belodromoan saio onak egiten zituela, gero mendibizikleta hartu zuela aurrena, eta mendibizikletarekin British Cycling Academyan ibili zen, 16 urte zituela, nazkatuta utzi behar izan zuen arte. Utzi behar izan zuen, inolako azalpenik gabe kaleratu egin zutelako, hori kontatzen du berak. Federazioari e-mail bat, igorri omen zion, kaleratzearen azalpenak eskatuz, baina inoiz ez omen zioten erantzun. Eta esan omen zuen, bai, kito. Eta geroztik, Irlandako nazionalitateekin da. Gaur egun Gironan bizi den Ben Healy. Bai, eta hasi da jagorantza Ben Healy. Akorda. Hasierako errepetxoa, gero eskumete hartungo du, eta horre aldapaga jarriko jako 10-12ko portzentaian, eta pixka 10 bere bai. Eta 2 kilometro pasatxoko aldapa. Hori gogorra, dar pelotoien ikusiko daia jentea atzerantzak baten. Orain arte eraman duten joarekin ere, hankazainak ondo berotuta eramango ditu, eta gaur indar lapurreta handi egiten duen ibilbide horietarikoa da, beraz jan eta edan ondo egin ez duenak, eta hor glukogenoa edo erreserban erregai asko ez duenak, pot egiteko arrisku handi izan dezake. Zulua ireki ezin da, atzeko talde ere hortxe gainean, 20 segunduko tartea, eta hor gutxienez aldian behin, aldapa hauetan ez, baina zelaian Pello Bilbao getoiek pixka bat mintzat errekuperatzeko aukera izan dezakete, Ben Healyk ez dauka horrelako aukerarik. Horren Bargil orain erreleboan. Oin 200 metro inguruen eskubitar hartungo dabe, eta hor ja penditza importantea deki, orantza kilometro tardikoa. Eta atzean joa handia, Ja diferentzia ere 20 segunduta meintzat laburtu diote, minutu eta 40 segundu, eta hemen talde batez, lehen aipatu dugu, aurrekoekin bat egiteko edo gutxienez gerturatzeko talde askoren lana premiazkoa izango zela, eta kokapen ona lortzeko eta begira eskuinaldetik Lidl Trek taldekoak, haien eskubirago hor daude Red Bull Borakoak, erditik UAEkoak, ezkerraldetik Vismako elastiko horiaren nabarmentzen ari da, sekulako ziztuen pelotoia orain. Laidati gora, akordara bidean, 2 kilometro eta 200 metroko aldapatxoa. 109,5 penditza du. Muño honek, ez da puntuagarria. Bai, horre pare bate deskansillo dekoz, da nik esango neke 15 hurbil dago, 15ko penditzatik hurbil dagoela, kilometro tardiko tramoa. Urdaibaiko erreserbaren biosfera. Eta mendate puntuagarriak pasa dira, hori da, deigarria, azken kilometroetan hain tenteak izan da, nola koska batzuei behintzat, puntu batzuk ez dizkiz. Akorda, eta gero zailobante, bata zein bestea, puntuagarri izateko modukoa dira, baina... Oso gorra dira, min egiteko moduko dira, bai. Sarasola eta Txabal Gaine eta hoiek adinakoak badira, gehiago ez badira. Bizkaiko itxasertza. Eta eguraldia, bikaina, temperatura ere, gaur neurrikoa, aizea dabil tarteka zakar xamar. Eta aldatze espalima da, helmugaratzen direnean kontrako joeran izango dute. Beraz, distantzia hartzeko garaian eta hori ere aintzat hartu beharko dute txirrendulariek. Mantxotu dira hauek, mantxotu direnez aldaparen aldapaz. Armirel geratzen ari da. Bai, aldapa dagoela hemen. Amalauko penditza dago, Zelaren puntan jarrita bere ohiko estiloan Bruno Armirel. Honek izugarrizko joera du, esfortzu handia egiten duenean, bizikletan aurrera egitea, pedalkolpea, areta vertikalagoa bihurtzea. Eta buru mugimendua izaten du gainera, nekearen salagarri Bruno Armirelek. Hau ez zertxo bai lasaiago, groskakne jarri da orain UAEkoa buruan. Ez zaitu iruditzen honek izugarri estutuko duenik. Marsuler dauka gurpilean, Blasofere hor dago. Hemen aldapagora zibitarteko urduritasun horrek bizituko zuen errimoa. Gaur egungo txirrendularitzaren beste ezaugarrietako bat hori da. Mendaten sarreretara iaia elmugara bezala bideratzen direla, eta gero ikusten dugu mendate hasi eta zertxo bai lasaitu egiten dira. Tensioa pixka bat apaldu egiten dute. Hone, mesede ingo dio beraz aurren den taldetxoari. Gero kontu nuki behar da, koronatuta gero jaitxira badekora, eta gero berriz aldapa gorazten diri barrangelun, erainora bidean, nabarnizera gero. Ibilbide oso goaikarria da, gora bera, kurbaskokin, eta hobeto joan pelotoiaren aurrekaldean tiraka edo posizioa mantentzeko, ez da. Eta nik uste dut taldeak momentu horretan,
ez daukala aurrekoen beldurrik, baina bai nahi dela Almeida, egoera honean eraman peloto egin, posizio honien ez da. Mendiko mailotarekin, Mark Schuller gaur, atzo jantzi zuen. Schullerrek Armireli kenduta. Minut eta 34 gauza baretu dira, zertxoi baretu dira atzealde honetan. Hor duzu, Patxi Bilaren aginduetara hemen Red Bull Bora Hansgrohek duen zazpikoa. Eta hor Florian Lipowitz ikusita, goizean Patxi Bilarekin hitz egin dugu. Atzoko etapa aztertzen ari ziren, atzoko azken 3 kilometroetan, Aldapako azken 3 kilometroetan, Matxarian gora Lipowitzek eman zuen errendimendu aztertu dute eta argi eta garbi ondorioztatu dute Lipowitzek ez zuela hutsik egin. Bere errendimenduan ibili zen, bere balioak edo bere datuak ondo landu zituen, bere potentzia behar bezala jorratu zuen, baina kontua da Joao Almeida atzo beste koska bat goitik egon zela eta horren bestez ez daukate inolako aitzakiarik eta ez dute beste ezer ondorioztatu. Almeida dela gizon egin daztuena, atzo ala izan zela bine. Ala Filip ere larri dabil. Ala Filip ere larri dabil. Bargil, Boden, Pello, inguratzen ari da bai, Ala Filip, badoa berriz ere Pelloren gurpilera. Bai, oraintxe berriz. Akordan. Hau nahiko laua da eta gero berriz hasiko da 12ko portzentaiako kilometrodiko tramo bat. Beira, taldekide batek besteari anoiren bat eman eta nola gelditu den Pako Tor ezkerretara. Hemen liderra. Atzo erakustaldi eman da, denboraldiko bigarren garaipena lortuta Joao Almeida. Azken 14 kilometroak bakarrik eginda, Matxarian gora jo zuen eta inorretzen gai izan honen gurpilan irauteko. Aurten orain arte bigarren postuarekin konformatu behar izan zuen Valentzian eta Algarben, Paris-Nizan etapa garaipen zoragarria lortu zuen, baina itzulian etapa garaipen eskuan duelarik orain sailkapen nagusia lortu nahi du. Giroan 3., giroan 4. eta Turrean 4. postuen salkautako gizona. Igor eta erori egin da. Bai. Eta hartu du, eskubialdea eta ezkerraldea ere era bat burratuta dara matza. Ipurma saio hiretan. Bai, eta lanean aritu delarik, segurazki hor bihurguneren batean joango zenakaz gora. Bareinek hemen jai jarri du aurrean. Zertxo bai moteltzeko segurazki hor jendea mugitu ez dadin, Pelloren itxaropenean dago eta Neil Stephensen taldea Barein. Eta Gili bakarrik buruan 2023ko Italiako giroan Fosonborraneko etapan egin zuen ikaragarria gaur bezalaxe eguneko iesaldi harrapatu. Gaur bezalaxe aldamenean Bargil izan zuen besteak beste egun hartan Ben Gilik, esan bezala 23ko giroko 8. etapan eta kilometro asko bakarrik eginda lortu zuen helmugan etapa garaipena. Bai, ikusiko dugu, gain akorda igoten dauenien. Piloto dira, minutu eta 20, benga, mutilak, horren egin bar duzute esfortzua, benetan merezi duena orain, egin bar du selekzioa haundi bat hemendik, eta gero izango dugu errepidea beti gora. Gustora haude, Nafarron hizkuntza berriz ere Jorge Azantzak aideratu duenean, bere mutilei aginduak eman dizki Altsasuarrak. Diferentzia gora, lehen esan dugu. Hor, pelotoi buruan, sailkapen nagusiko gizonak jartzen direnean, diferentziak gora egin lezake. Eta Lidl Trekek eta esprintean ailegatu nahi dutenek, iesaldia zapuztu nahi dutenek arazori izango dute. Ordekan lan egin dezakete, baina ibilbideak gaiztotzen denean, ordekan lan egiten duen txirrindularia jota egoten da, eta goruntzakoan lanean aritzeko, unitateak falta zaizki. Nik uste orain behin akordako igor haue kornetan da bigenien Trekeko 3-4 txirrindula ikusi dut ezor, barriro jarriko dira lanean, eta gian nik uste Kofidis bera sartu modela. Ezin du ja Ben Giliri beste minutu bat itxi joaten, gero ja... Bai, bingenek lasai xamaritz egin du. Berba bai, gero barrotik ez dakit taktika... Bueno, esan ala esan du. Bai, nik uste Aranburuntzako etaparen bat badauen aproposena dena, Gernikakoa da. Aranburu gatzo etapa. Ikeragarri. Berak aitortu du Aldapagora inoiz ez duela... Nire ustez ere bai. Datu objektibo bari, baina atxo eman ba nivela isuan gora, nik, Aranburu ondo behien txirrindulari bada, gorantza, baina atxo eman zuen nivela nik ustot... Atxo igotzaileek, Bai, Lipowitzen gurpilan egin zuen. Itzuliko podiunean, ez dakigu bera sartuko den, baina itzuliko podiunean sartuko diren txirrindularien mailan ibilitzen Alex Aramburu. Eta gaurko etapa nik ustot etapako, itzulinetako etaparik aproposena,
Gaurkoa dela, dudari barik gainera, dudari barik. Eta nik esango nuke gainera, nolabait alderaketak egitea zaila da, ez dakigulako Tibonaisek ze helbururekin ekin dion itzuliari. Baina larun batean Miguel Indurain sarian, pentsa Tibonaisen nolako erakustaldi eman zuen azkeneko aldapan. Alex Aranburu atzeko taldean zen, itzulire etorri, eta bat distiratxu dabil, eta Tibonaisen berririk orain arte bintzat ez dugu izan. Ba, esok esan duzen moduan lehen. Atxerriko txirrindulariak normalean astebeteko itzulitan etapa bat markatzen dabe, eta etapa horretan emoten dabe uneko unua, eta bestetan hankaltxatu da indarra gorde, ezta. Nik uste Tibonisen kasua izan likela hori, eta Aranburuna nik uste etxeko lasterketa da, urteko lasterketarik garrantzitsuenetariko bat berarentzako, eta egunetik egunera dena moten dagoela, beraz, nik uste bien arteko gerra edo erronka politxe ikusiko dugula gorko honetan hemen Gernikako helmuga. Laster da Ibarrangelun, Benjili, aldapa bera, Zizto batean doa, sekulako lan egiten ari da, zuloa ireki du, eta guk minutu bateko zuloa ireki du, berarekin batera iesi zijoazenekiko. Ausart xamar iritzi diogu bere aleginari, ez dakigu zen maitza emango duen, eta geuk proposatuako estrategiarekin ere behar bada arrakasta berbera lortuko zezaken, baina egia da oso indartsu duala, horren berri gu baino askoz ere hobeto izango zuten, eta orain mintza diferentziak aldeko ditu. Bai, aldeko. Minutua lortu du, iesaldiean zituen lagunekiko, Benjilik esan dugu, Giroan etapa irabazi zuenean, azken 50 kilometro egin zituen bakarrik. Eta orduko hartan ere gauza bera aipatu benen nora ote doa, hainbeste kilometro falta direla bera bakarrik. Ausarta da. Renko Ebenepolek erasoa jo zuenean ere, bera izan zen gehien mugitu zen horietariko bat, eta normalean txirrindulari horrek bere buruarengan konfiantza handia dauka, eta gero-gerokoak horrek zerbait mugitzen ikusten duenean normalen erantzun egiten du. Pelok esan die, jarri gurpilean, gainerako ieskidei, nik eramango zaituzte, hemen goitik behera, begiak itxitare jetxiko dituzke. Ireki duen zuloa, Benjilik handia da, hauek ere, Fermin, ja komeria dituzte. Aurreko aurruti eta atzekoak gero eta gertuago. Minutua dago. Lasterketa burutik talde honetara minutu bat eta bestein beste talde honetatik pelotoira. Askotan esaten den zubilana, hor bai dagoela zubilan erdia. Horrein berriz eskerretara hartungo da eta beste kilometro tardiko aldapa politxe, hanketan gatzako politxe da, Beraz, pelotoi entzako, ez da terreno errez bat, denpora gentzeko, momentuz gainera ua eta alde dago pelotoia dominatzen, beraz ez deki inongo beldurrik, baina nik uste orain ja bai Trek, Cofidis, bezalako taldeak hasiko direla gitxienez, margena mantentzen, ez da. Ibarrangelun, lasterketa Ibarrangelutik Ereñora egin behar dute, eta guk iragarketara egin behar dugu. Eta iragarketara bidean, gaurko galdera, aipatuko dugu, nor da 1979ko itzulian, Jak Sanketilekin podiumera igozen, Euskalduna, atxigabikazena, Txomin Perurena zena, edo eta Miguel Mari Lasa, hortxe duzue QR-a. Esan dakoa, iragarkitza tarte bat eta laster gara. Bertzere, bosgarren eta ponekin. Ibarrangelutik Ereñora bidean, lasterketa buruan, Gili minutura doaz une honetan, Pello Bilbao, Alex Boden, Barren Bargil eta Julian Alaphilippe. Berino Armirel, geratu da, pelotoiaren atzerapenan 2 minutu erdikoa, pelotoi buruan ua edoa, uaekoek etzai guruditzen, kezkarik dutenik iesaldiarekin uaekoen gatik, esan liteke aurrekoak libre direla. Eta aurrekoen artean, laukoteak ez duten hasi beharko du. Giliren gana gerturatu nahi baldin badu, ze Gilik, orain arte, bere bakarreko ahalegin horri bikaina utzi dio. Gilik eguna du gaur. Gilik eguna du eta Gilik bidea egiten ari da, helmugarako 40 kilometro falta dira, txirrindulari hori ez daukat gogoan, naiz eta iesaldi luzea eta arriskutsua burutzen aritu horrela potxe eginda edo txakalaldiak jota, inoiz flakia jota ikusi dugunik, eta uste dut bere errendimenduan hor jarraituko duela. Ibilbide hau gainera bere ezaugarrietarako oso aproposa da, eta Gilik urrutetik jo du, baina bere pedalkolpea begira, ez da bat ere kamusten ari, oso kadentzia honarekin doa, azkar, aldapetan ere ez du amore ematen, diferentziak izentzen ari da, uaek ez dauka bat ere kezkarik, eta hor beste talderen bat atzean jartzen ezten bitartean, uste dut gizon hau,
bai pelotoiarekiko eta atzeko laukotearekiko ere diferentzia handitzen ari denez, uste dut gaur eguna duela Benjilik. Bai, ez dakigu oraintxe bertan erdiko taldea, Peioren taldea zenbatera dagoen lasaketa burutik. Minutura ari dira ematen. Minutua. Minutu 17, bai, zula hunditu egin du. Lehen minutu eta bosteko ikusi dugu, minutu eta 17 eta begira honen pedal kolpeari. Nik hori esango nuke. Aldapatxo etortzen denean ere bat itota doanean, antzeman egiten zaio erritmo moteldu egiten duela. Honen kadentzia oso bizia da. Ibilbidea proposa honentzat. Bai. Amendik eta Gernikara bitartean denpora kentzeko pelotoiak bilbide txarradeko. Gora bera askokoa, dena kurbak, errepide iztuek, eta gero Nabarnizetik Gernikara arte favorabli da berantzako, beraz, apustua bota deu, Juan Magarratek esan deu, eta baitu azken. Gu baino gehiago daki horrek. Honek handiak egin izan ditu. Aipatu dugu Girokoa, 50 kilometro bakarrik eginda lortu zuen Fossonbronen, Bergamon irabaztear izan zen, Bergamon oso eskuzabal jokatu zuen, eta Magnaltik menderatu zuen, eta Monte Bondoneko urte hartako etapan ere ikaragarri bilitzen. Eta gero bestea dauka, bitxia. Bueno, aurrez, aipa dezagun, urte hartan bertan, Ordiziako klasikoan, bigarren izan zela. Hirtxi, beste inoretzen izan aurretik. Hauen erritmo ez da biziagoa. Hauek indarrak metatzen ari dira, elkarren artean errelebokatari dira, baina indar metaketarik ez dago. Hauen erritmo ez da Gilirena baino biziagoa. Eta gainera hor alako galgalan bat egiten du, beti psikologiko gintzat, boden eramateak, eta uste dut Gili aziorako dagoela. Eta Giliek Irlandako txapelketa bat irabazi zuen. 100 kilometro bakarrik eginda. 2023an, urte magikoan, Giroan etapa irabazi zuenan, Ordizian bigarren izan zen urtean, Irlandako txapelketan 100 kilometrora jo zuen eta helmugaren jokoa bakarrik egin zuen. Eta bigarrena, Townsend, 4 minutu eta 12 segundora sartu zen. Eta hirugarren, ia taldetxo bat denbora emanez, San Bennett izan zen. 5 minutu eta 59 segundora. Alegia, ez duela aurreneko aldia. Gehiagotan ere egin izan dituela antzeko apostuak. Eta Zuricheko munduko txapelketa lehen azpimarratu dugu, eta uste dut Ben Gilik ez diola beldurrik ez, ibilbide gora beratxuari eta ez da distantziari ere. Eta gaur ere apustu oso serio egin du. Nik uste dut, berriro diot, geroxeago inguru hauetan ere jo izan balu, antzeko zerbait lor zezakeen, eta akaso erreserba gehiagorekin, baina egin duen lekuen egin du, eta orain arte behintzat, utxik egin gabe hor jarraitzen du buruan, gero talde handiagoarekin, eta berak amesten duen garaipena, distantzien behintzat gero eta gertuago. Minutu eta 15 ari dira ematen orain. Bai, eta erasoa joda bene momentutik. Las buenas posiciones, que luego esa bajada va a ser muy importante para Guernica, hacer la posición. Ahora no va a haber más ritmo que esto aquí, estos van a tirar esta marcha, 2.38 lleva Gili, 2.38. Tendrán que tirar otros equipos. De momento no lleva la marcha que está, ir aguantando y recuperar alguna posición ahí. 1.17 lleva a los perseguidores y 2.38 al pelotón, ahora mismo. Vamos, chavales. Zorion beterik ez dago, Xaier. Bueno, 38 kilometro, ze esaten ari zinen, Beñat? Bai, erasoa joda ben momentutik ona, minutu bat gehiago sartu diola pelotoiari bera bakarrik. Bai. Beraz, txantzetarako. Eguna du, ez. Gaur eguna du, eta Ben Gili gainera, orain arte, aurreko batean atzean ikustea eta harritu ginen, Ben Gili ardenak prestatzen ari da, Ben Gilik, bai Flash Ballon, Amstel Gold Race, Liège-Bastogne-Liègen protagonista izan nahi du, izana da, eta itzuliari etapa bat kendu nahi zion, eta gaur aukeratu du eguna, eta uste du gorputzak eta Juan Magarratek emandako aginduak biak uztartu eta erakustaldi emateko bidean dagoela. Omar Fraile, bere azken itzulian, denboraldi amaieran, zipeta guztekotan da, Santurtziarra eta Bizkaiko etapa honetan, erakutsi nahi du bere burua, Omar Frailek. 2:43. Nik uste ja etapa... Hauengatik libre da, eta tartekoengatik ere segureski bai. Beraz, hor uste dut orain inor gapusturik egin nahiko balu, iruditzen zait, gure moduan jende gehienak Ben Giliren alde egingo lukeela. Bai, eta harritxokoan derrepente Ineos talde jarri dela, eta Lidl ez jartzea laguntzen ez da, eta edo Francedes taldea
Edo Cofidis. Edo Cofidis bera, bai, ez dakit, esan bate ziklista... Hori da, bestea. Bai, hori da. Jendea behar da. Cofidisek aurreko jendea da indarra bidea, hau ibilbidea edo norentzako ez da, Jendea esaten dugunean, bai, hori da. Uste dut Beasaingo etapan izan zela, bai, Beasaingo etapan izango zen, Alex Aranburuk taldekide bakarra izan zen, Samitier bakarrik izan zen, beraz, bai. Cofidis taldeak segurazki hor ordezkaritza oso apala darama, eta Lidl Trek taldeko 4 gizon ikusi ditugu, baina bik ez dute lanik egingo. Bata Eskilmose da, sailkapen nagusia lehiatzen ari da, bestea Tibonaiz da, eta ark ere zerbait egin nahi balin badu indarrak gorde egin behar ditu, beraz Bauke Molema eta Batxioli leudeke hor lanerako, baina haiek ere orain arte itzalen ikusi ditugu. Beraz, ezaugarri aztertzen ari garen ertz guztietatik, gizon handeko apustu egiteko arrazoia ikusten ditugu. Hau egin kontu gainera, hau bezain, edo ibibide gogorragoetan aurten bertan ere Estrade Bianken 4. postuan sailkatu zela. Bera, Lies-Baston Liesen ere 4. egina da, Amstel Gold Racen ere bai, Fletxa Brabansonan 2. egina da, beraz, maila izugarria duen gizona da, eta egun bateko proba horietan, ibilbide goraberatsuetan, 3000 metro inguruko desnivel positibo izaten duten horietan, askotan izan da protagonista. Iaz, garaipen bakarra lortu zuen, eta bera, Eslovenian azken etapan aurreko egunetan mugitu zen, baina Novo Mestoko helmugan lortu zuen, bakarrik helmugaratuta beti bezala. Bere garaipen guztiak ala lortu izan baititu, une honetan lasterketa buruan den, lau gizon hauen aurretik bakarrik doan Ben Hilik. Minutu eta 35 segundura darama tartean doan Pello Bilbaoren taldea, beraz, haiekiko ere aldea handitzen ari da. Ordekan erreleboen indarra metatzea errazagoa da igueretan baino. Eta behira, Bruno Armirel lehen iesaldien eta orain pelotoiari jarraitu ezin da. Hone bai, flakiak jodu, erreserba guztiak agortu zaizkio. Bai, eta bilbide honetan, bai, otxut, pelotoian jarri behar diren txirrindulariak ez dire donolakoak. Oso onak izan behar dabe, eta indar da hanka honaka, ezin do Omar Fraile ikusten duguntxe bertan tiraka, baina oso gustora bestoa, eta beraz da oso zailuko denporik entzi Ben Hiliri. Nabarni zabidean orain. Minutu eta 15 segundora laukotea. 2 minutu eta 45 pelotoia. Helmugarako 35 kilometro besterik ez. Eta ari dira, pasatzen laukote honetan, oraintxe Pello, Urrena, Ala Filip, Boden, ez da pasatzen ari normala den bezala. Hemen Omar Fraile segitzen du. Baina diferentziarik laburtu gabe. Baten kontra, gaur Hilik duen egunarekin uste dut, oso zail dagoela ari segundu bakar bat ere jatea. Zeren gora, bera, oso motibatuta ikusten da, pedalkolpea zailok amusten, kadentzia altuarekin, pedalkolpe eraginkorra, garapen luze xamarrak ari da, baina ondo mugitzen ari da, beraz uste dut, indar izugarrizko, indar betealdia duela txirrendulari irlandarrak. Eta orain harin ez ikusten lehen aipatu dut. Iaz Eslovenian lortu zela azken etapan demoraldiko garaipen bakarra, Pello Bilbao antzen garaipenaren jokoan. Ben Hilirekin Novo Meston amaitu zen egun hartan. Pello, Aleoti, Moritz, Narvaez eta Hili izan ziren lehian. Eta 3 kilometrora jo zuen Hilik eta baleko izan zen. 6 segundora sartu zen Kristof Buruzela taldea. Pelotea garrapatu egin baitzituen, tartean ziren Pello, Aleoti, Moritz eta Narvaez. Sailkapen nagusian Aleoti izan zen iaz, Eslovenian Garaile eta Pello podiumean izan genuen. Esloveniako turrean iaz. Indarka, behartuta ikusten da, Santurtziarra, Omar Fraile. Eta alegin betean ari den arren, diferentziarik ez da lagurtzen. 2 minutu eta 45 segundu inguru horretan doa, denbora guztia. Oso behartuta, da? Bai, bilbide honetan bainotzut. Ondo joan bezara tiretzeko eta denporak entzeko. Eta Omar Fraile, bueno, arpeian erago ikusten oso ondo. Berantzien bai oso trebea da, nik uste nabarnezetik gernikera bitartean oso askar jaizten badu.
segundure matken du diotela Benjiliri, baina hemen diker Navarniz bitartean, gora bera honetan, etzik enduko segundu bat ere. Minutu eta 50 segundora. Erakustaldi ematen ari da, eta izki... Eta bigarren egun jarraian, Bai, izki larriz esan behar da. Eta bikaina gainera, Juan Magarateren estrategia atzo bezala bi gizon bertina, segurazki sasorik onenean daudenak sartu dituzte, eta etekin zoragarriatatzen ari da. Atzo ere iesalden hili baitzen, Benjili. Atzo ere ieskide Boden izan zuen taldekidea. Bai, eta Bodenekin ere jokatzaken bestera batera, eta nolabait esku artean zituen, estrategia desberdinen artean akaso ausarten aukeratu du, baina emaitza bikaina ematen ari zaiona. Onde ari da egiten, Benjili. Sortzez, erresuma batukoa den, eta nazionalitatez Irlandarra den Education Festeko ziklista Kiki eta Arina. Helmugarako 55 kilometroa jodu, 22 badaramatza beraz, bakarrik aurrean. Eta ibilera oso dantzaria dauka, baina eraginkorra. Arindua, gogortxu eta arindua, bai. Motorra da hor. Bai. Hor potentzi dago. Bai, ikusi egiten da, pedalkolpe bakoitzean, zapaldu bakoitzean bizikletari izugarrizko bultzada ematen diola. Eta ez nago harritzen horrela ikusteak, askotan ikusi izan baitugu modu berdintxuan. Zuzendariarekin izketan, behar bada erreferentziaren bateo zerbait jakin nahiko du, baina bere aurpegi ere begiratuta eta alderatu Omar Fraileri ikusten diegunarekin, Omar Fraile erraia botatzen ari dela ikusi egiten da, ezingo duela luzaroan segurazki modu horretan jarraitu, baina Benjiliren aurpegia freskoagoa da, ura eran, oraindik ere aintzat hartu behar diren ezaugarri horiek kontutan hartzen ditu, beraz burua fresko darama eta gorputza ere bai, ikusten denez. Eta hankak bai. Bai. Garaipenez larri da bil Education Fest taldea bera ere, denboraldi hasieran Vandenbergekin irabazizuten Mallorcan, Salines trofeoa, eta bigarna Paulesekin, Flandrian zehar, klasiko dotorea, irabazita da. Han Education Festeko estatu batuarrak Fismako 3 lagun menderatu zituen, Flandrian zehar, bi garaipen horiek ditu. 3. bidean, une honetan, Benjilirekin Education Fest. Minutu eta 50 segundora laukotea, Pello Bilbaorekin. Bai, harritzeko erakustaldi egiten dabil, talde honek diferentzian mantentzen dabil pelotoieri, eta enkanbio Benjili bera denpora sartzen. 2:50 ja, kasi, ikera jarraiten dabil. Ikaragarria. Eta terreno oso txarra da, bakarri joateko, dagoan aizearekin bitxorrentxe jarri da Kofide, Joni Zagirrerekin, bai, nik ustot beste laguntzaren bat beharko da bila, eurreko harrapetako. Joni Zagirre bera, jasekapen nagusian aukera guztiak xaututa. Eta uste dut atzo aipatu zura nonbait, hemen orain geratzen zaizkion etapa hauetan, Alex Aranbururen meseetan emango duela eman beharrako guztia. Omar Fraile, Joni Zagirre, Sergio Samitier, liderra horatzean, Joao Almeida, egun lasaia gaur, UAE-koentzat. Bueno, liderrak erantzun barko da gero azkenen, ez da? Taldekidentzako lasaia esan genezakea, baina gero bai Almeidak nik ustote biztotu barko da bela azkenengo partean. Azken zatian, Zalobante igo behar dute, 2 kilometroko aldapa gogorra, eta gero, Zalobante jetxi eta gero beste aldapa koskor bat topatuko dute, elmugaratu horretik. Zalobantetik elmugara 14 geratuko zaizkie. Honetan, Navarniza gerturatzen ari da etapa. 5. azken aurrekoa. Espaldiko partez, Gernika-Lumon amaiera izango duen etapa 1979an izan zen itzulia hemen eta erlojupeko saioa. Gero, arratsaldean, goizean Donostiatik etorri zen etapa, goizeko sektorea Raymond Riot, frantziarrak irabazitzen, Txomin Perun izan zen bigarren, orduan ere, orantxarien ez begirata, iesaldian, Raymond Riot. Peru izan zen bigarren, 4 minutu eta 54 segundora, talde baten buruan, 4. zen Momenye, 9. Luis Zubero, bertakoak. Eta arratsaldean Gernikatik Bilbora, erlojupeko egin zuten,
43 kilometroko saioa, Pulido horrek irabazi zuen. Okaina bigarren, 20 segundora. Ia hirugarrena, eta hau da harrigarria, Jacques Anquetil, Monsieur Krono, minutu eta 23 geratu zen. Gernika Bilbo, 43. Monsieur Krono, hirugarren alere berak irabazi zuen itzulia. Anquetilek. Eta itzulian, Anketilen aldamenean amaieran, Patxi Gabika izan zen. Podiumean 32 segundora geratu zen Gabika. Gabika goge askoa. 31 kilometrora Ben Gili. Ia 2 minutura laukotea. Minutu eta 58 ari dira ematen barnen lineaz. Omar Fraile ez dago, aurretik entzeko. Gorka Gerrika Oitean eta Bingen Fernandezen agindu eta hemen itzulian parte hartzen ari diren Kofidiseko 7 lagunak hor, zerrendan. 3 euskaldun. Kerfarma beharri da, Emar Etxeberriarekin nik uste Pau Mikeletzako etapa hona dalako. Eta behar denan artean lan hona egiten. Zaildako gaur Ben Gili menderatzea. Gaur eguna du eta horrek eguna izaten duenean horrelakoetan bere pareko aurkariren bat topatzez badu eta parekoak horrelako eguna duenean gutxi izaten dira munduko honenak, Evenepoel, Tom Pidcock, klasiko handiak irabazteko txirrindulariak izaten ditu horrek inguruetan bereziki Ardenetan lehen aipatu dugu Amstel Gold Racen bigarren postuan salkautako gizuna dela, Liège-Bastogne-Liègen laugarren, aurten ere lasterketa hori ditu helburu eta hemen taldekide bat laukote honetan kalkalana egiten daramalari eta bera indar erakustaldia ematen ari denez, gaur Ben Giliren eguna izan lezak itzuliak. 2 minutura laukotea, Pello pena izango du. Iesaldi harrapatu, iesaldi ona antolatu eta ustekabean elmugarko 55 kilometrora. Gilik jodie eta kitxo. Eta gaitasunatik alde egin du. Ez dut uste Pello Bilbao estrategiaz eta deskuidatu deni, baizik eta han joduenean, akaso haiek ere pentsatuko zuten, urruti xamarri izan daiteke, akaso ez du hainbesteko gorputzaldirik izango, baina kontua da gaur indarez sobera dabilela eta sobera ez dakit, baina ibilbide honek eskatzen duen indarra baduela Gilik. Tarretxekoa taldi orain ez jartzi lanerako, ez da, hor 5 ziklistedek izpelotoioen aurrekaldean, egun guztia lanan ibili diret, eta ez jartzea txirrindulari bat edo birekin, ez da, horre Kofidistalderekin batera. Eta nabarmenduko nuke begira, pelotoien lanean aritzen den txirrindulari bakoitzari erreparatu ezkero, denak ibela bota berrean ari dira, ja 2-3 errelebo manda. Horrek esan nahi du, intensitate horretan ezin dutela luzaroan jarraitu, eta gero atzeratu egiten dira gainera. Aldiz, Ben Gili, ez dugu hain aurpegi behartuarekin, hainbeste zimurrekin, une bakar batean ere ikusi, haren hortzak ikusi gabe gaude oraindik. Nabarnizik foruara bidean orain lasterketa. Foruan esprina izango dute, esprint bonifikatua. Eta gero foruatik gora, izango dute Zaiobante. Eta hemen Gili. Hau hasi da bajatzen ja. Hau aldapa behera. Bai. Eta Giliren garaipenak eta iesaldiak eta ipatu ditugu. 2023an Paris-Roubaix laguntzaile bezala ibili zen. Bide bazterran urpotoak eta gurpilak hartuta. Izan zen Ben Gili, eta han egin zioten elkarrizketan hala esan zuen, ez daukat sarraski hau probatzeko bat ere gogorik. Han ikusitakoa, ez zaion honbait, bat ere gustatu, ez zion bat ere enbidiarik eman. Horrek ere ikusten du bide batez ere, eta orduan elkarrizketa hartan ere hori azpimarratu zuten, zen olako pasioa duen txirrindularitzarekiko eta taldeari laguntzeko duen borondatea izugarria da. Lasterketa hartan, estafeko beste dozen kide bezala eskua botatzen aritu zen eta txirrendulari izaeraz bitxia da eta txirrendulari handi ezpegi gare. Pelotoiak oso gertu du Pello Bilbaoren taldea, ja aldea oso txikia da. Segurazki aurki irentziko dituzte Pello Bilbao, Alaphilippe, Boden eta Warren Barguil. Eta aldiz, lehen baino, ia iesaldia izan duen diferentziarik haundintsuenarekin jarraitzen du Ben Gilik buruan. Gaur irteran baja Estamos ya casi a llegar abajo y habéis visto que para abajo y en la zona esa previa, ahí es donde le pueden quitar algo de diferencia. Aquí no le han quitado nada, así que por favor, ubicaros bien para hacer esa bajada. Ubicaros lo mejor que podáis, de verdad, que va a ser clave. Se va a ir a toda hostia ahí. Los chavales, ánimo, ánimo.
Gaur irteran baja pare bat izan direla. Ineosko Heiduk eta Fismako Bentulet. Eta hasiera batean, Fisma aipatuta gainera ez zirudien Victor Campenaresek ezer larriri zuenik, sorbalda utzi du eta Ardenetatik kanpora geldituko da. Han ikusi genuen. Eta hasieran ez zuela utzirik eta esan zuten, baina hurrengo gunean etzen abiatu, baina uste baino larriagoa da, eta Victor Campenares Ardenetatik kanpora Fisma taldea. Atzo bestea Markel Beloki, erretiratu zen. Markel Beloki, Benjiliren taldekidea. Etzen ondo etorri, esan zuen asterako ere etzegoera. Zulie berbezala egiteko moduan. Eta esan bezala atzo utzigintzuen lasterketa Gasteiztarrak. Eta pelotoek nahi bat bine apurete denpori rekorteu, hause da dekin tramurik bakarrena, Forura bitartean dekin tramu hau, esan alda, hause da dekin momenturik egokiena. Ibilbide honetan oso zail dela. Ibilbide lauan, kilometro askotan ies eginda doan txirrendulariari, pelotoiak batzuetan 10 kilometroro minutu eta 15-20 eta erdi ere jan izan dio. Baina ibilbide honetan, atzean, lanean nortzuk eta nola ari diren ikusita eta Benjili doan bezala joan da, uste dut, lege hori ez dela gaurko honetan beteko, teori hori apurtu egingo du Benjilik eta garaipen handi baten oinarri oso sendoa jarrita da ukala, esango nuke. Lehen ere irabazia dela esan dugu Bizkaian, Bizkaiko itzulian junior zela azken etapa irabazi zuen eta azken etaparekin sailkapen nagusia ere bai. Eta aldamenean Renko Enepolizeneko gizon bat izan zuen egun hartan eta bestaldean Euskaldun bat, Oier Lazkano, 3. postuan Euskal Herrian beste garaipen bat izango duela esan genezakeia da. 2 minutu terdira pelotoia, 24 kilometro terdi helmugarako, Gernika Lumoko pankartarako, etzaio oraingoz pitzadurarik ikusi Benjiliri bere ibilian, laukotea orantxe gertu du pelotoi nagusiak, erakustaldiari da ematen, eta Boden, hemen zaindari lanetan, laukote honetan. Gustora izango da Boden, gustora izango denez. Juan Magarateren aginduak entzungo ditu, Benjiliri ematen dizkioen erreferentziak eta bar, eta berak, seguraski lor dezaken garaipen handi horretan bere alea jarri duela ikusita, bere egin beharra zintzo bete duela jakinda, gustora izango da bera eta taldea. Aurreneko aleginan lortu ez zutena, bigarrenean lortu dute hauek. Boden eta Gili, gogoratu, atzo ere eguneko iesaldian ibili zirela. Atzo Eibarren, matxarian gora biatu horretik, harrapatu zituzten ieslariak. So Alex, the peloton is coming, they are just behind you. Ben, you still have 2 minutes and 50 seconds on the peloton 240. Right now, Cofidis is riding. Take a breath now in the downhill, recover, and then we go to the final climb. Very good. So it's going to be very difficult for the bunch to catch you. Keep on pushing. Zaila dute zu harrapatzea, segi, ondo ari zara lanean, tarte zoragarria dukazu. Atzekoak geroz eta urrunago dira, Juan Magarateren hitzak, Giliritz zuzenduak. Ez, horrelako erakustaldiaren aurrean, txapela kentzea besterik ez dago. Izugarria da, izugarria. Bejon deiola, ikaragarriari da egiten. Bai, eta guk goizek iritzi diogu, berak mugimendu egin duenean, eta gerosiago jota ere, uste dut gaur duen egunarekin, segulako erakustaldi emateko zegoela, zeren helmugatik gertu egiteko gaitasuna ikusi baldin badiogu, eta askoz ere urrunagotik hori egiten ari baldin bada, garbi dago gaur Benjili menderatzea edozeinentzat ere, oso zaila da. Begironen ibiliari, zenba kilometro daramatzan aurpegi txarrik ez dara, manik uste dut itxaropenaren eta ia garaipen handi bat astatzen hastearen aurpegi ere badaramala, sufritzen ariko da, baina hor ikusten da, oraindik kilometro askotan gaitasuna baduela modu horretan jarraitzeko, bere bizikleta gaineko posturak erakusten du, oraindik ezinik ez daukala. Bizkaiko itzulia irabazi ondoren, etorkizuneko enturrean, 2 urte geroago, etapa irabazi zuen, eta etapa irabazi zuenean, etorkizuneko turraren historia izan zen, etapa garailerik gaztena izan zen. Benjili, geroztik seguruenik marka hori hautsita izango da, baina, esan bezala, etapa irabazizunean, San Julian Chapteilgo helmugan, historia izan zen garailerik gaztena, izan zen Benjili. Bai, pixka bat egin denporik berantza, baina 4 kilometro bakar egatzen diazteko azkenengo
azkenengo igorra. Bai, 4 kilometrora foru. Hori da. Foruan 4 kilometro barro dira. Forura bitartan kofidistaldeko zikliste dana bota bidabe, pizkate 15-25 segundu 2 minutura arte kentzeko gaitasuna badekin, bueno, onino kontuz, baina bainotzut. Tarte egitxedeke, lan egiteko, forura bitartean. Foruan esprina dago. Saria dago. Hor ikusi dute karteltxo, 3 kilometrora ikusi dute hau, laukoteak orantxe pasa berri du kartel hori. Iesaldia bideari da egiten, halako batean. Iesaldian Pello Bilbao sartu da, asmatu du eguna, asmatu du taldearekin ere, jende ona izan baitu inguruan. Iesaldiak arrakasta izateko, baina ustekabean harrapatu du ieskide batek, Benjilik, helmugarako 55 kilometrora jota. Gaur uste dut aitzekeri gabe eta uste dut horrelakoetan gainera Pello Bilbaok baduela nahikoa izaera eta eskarmentu gehiago izan den txirrindulari baten gaitasun hori aitortzeko. Eta estrategikoki egin izan balu edo deskuidetu izan bali zerbaitekin akaso haserre izango zen, baina uste dut Pello Bilbao bera ere segurazki ez dagoela 100%. Eskarmentuari esker eta lasterketaren irakurketa zuzena egiteagatik izan da protagonista nagusietako bat, baina gizon honen aurrean uste dut gaur txapela kendu behar dela eta Pello Bilbao bera izango da segurazki lehendabiziko aitortzen gizon hau egiten ari dena. Golturrean bigarren garaipena izango du, garaipen batzuk badauzka, baina golturrean bakarra, lehen aipatu dugun, giroko 8. etapa, 2023an lortua. Gaur Euskal Herriko itzulian irabaztear da Benjili. Hori bai, golturrean podiumak eta postunak asko. Aipatu ditu, Xabier Usabiagak, Ardenetako postuak Amstelen podiuma, Liesen podiumetik gertu 4. Euskal Herrian Ordiziago klasikoan, 2. Egun hartan Ayuso eta Hirsi eta Lazkan ziren lasterketa buruan, 2 hori egin ziren, eta Hirsiren atzetik Gila llegatu zen Pello. Orain bakarrik, Pello bakarrik eman nahi dio jarraipena iesaldiari. Atzekoekin biderik ez duela egingo sinistuta, bakarrik probatzea erabaki du. Behar bada Fermin atzekoek pelotoiak gainean dutela ikusita akaso hankaltxako zuten Pello gaur ez du amore eman nahi, egun aukeratu du eta amairara arte eraman nahi du, azken indar tantak, energia iturri guztiak agortu nahi ditu eta hor jarraitzen du, baina bakarkako lehia horretan ere uste dut Gili gaur beste dozein baino gehiago dela. Bai, nik uste Gilitzako arriskoa ez dela momentu honetan Pello. Pelotoa ikusi behiko da zenbate denporan azten dane baldatikako igoerie, baina momentu honetan Gilin aurpegia ikusite da nik uste indertzu dola, onino, inderra badeko zola, gainera Juan Magaratek be ondo transmititu dutzo etapa zelan dan, eta berak esango dugu, irabazial bada denez, nik uste dut, bere erankak. Bere herrian, Gernikan, harrapatuko du pelotoiak, Pello Bilbao ere. Beno, unaino ailegatu da Pelloren iesaldia. Pelloren iesaldia. Berea, Gili jorsegitzen du. Iesaldia biziri da, Ben Gilirekin. Kito. Aio, Pello. Elmugarako 19 kilometrora. Gernikan bertan. Egindu bat pelotoiak Pellorekin. Orain sartu diren nolabait ere, gero Gernikara itzultzeko alako itzuli inguru batean, eta hor foru bati barrena, Zalobanten gora igoko dira. Ez da mendate puntuagarria, baina bai mingarri horietarikoa eta gero helmugatik 3 kilometrora aiangizgo gaintxori dago. Azkar, iragarki tartetxo bat egin behar diogu. Iragarkitara bidean, gora ezagon, lehiaketako gaurko galdera, 1979ko Euskal Herriko itzulian, garailearekin, anketilekin, Euskaldun bat izan zen, zein utzi zuen erantzuna, esan dako, iragarkiak eta lasterkara bueltan. Zalobanten gora, azken aurreko etapa mugimendua, pelotoian, Axel Logans, 23 urtepeko munduko txapeldun oia, hor jotzen ari da, Eskilmose bera ere mugitu da, Mailotoria oraingoz ez, Alex Aramburu bai, Alex Aramburu ordoa, eta Bado Almeida.
Bado atzetik aurrera Portugaldarra taldekide bat du aurrean gainera. Betiko legea betez. Axel Ogans hemen orain bikain, Eskilmos, Enrik Mas ere ondo. Castillo ere bai, Alex Aramburu ere bai. Minutu eta 50 segundo, 18 kilometro egiteko, Pello hemen. Ala Filipen ondoan. Beno, proba egin dute eta ez dago. Ezer esaterik. Bikain Axel Ogans. Baina diferentzia oraindik 2 minutukoa. Eta mendatea honek ez pentsa 10 kilometro dauzkanik. Mendate gogorra da, ez da puntuagarria, eta horrek harritzen gaitu. Gaur uste dut beste batzuetan banatu diren puntua kontutan hartuta horrek merezi zituela batzuk. 2 kilometroko igoera du, mendate honek. Marzuler dara mabantek. Joao Almeidak. Min egiteko igora da, Bat amaten nahi baduen arrankeu, min egiteko da, Bere gurpilan Onliren gurpilan Bergalito. Gilo Maktan ere hor da. Xampusan ere bai. Eta pikin bat atzerago Buitrago. Eta hemen Axel Ogans, frantziarra. Baina Benjeli oso ondo, diferentziari oso ondo ari zaio usten. Segunduren bat jandiote, baina negarra eginez bakarrik erortzen dira hor. Segundu tantak. Ez diote hola mugimendu hau izan dela eta denbora ikeragarri jan. Alex Aramburu bikain beste behin ere. Beste behin ere. Ortoa buru-buruan, Enrik Masen gurpilan jarrita, Mas Castrilloren gurpilan, eta hemen lasterketa burua. Gaina harrapatu du. Orain Herrigoitira. Ultra 8 bat eta 2 minutuko tartearekin. Nola eta ondoratzezten. Eta paesko eskura dauka. Ez du itxurarik ematen, ez dakit, baina ez du itxurarik ematen. Eta berriro diot, naiz eta iesaldi oso luzeak egin txirrendulari hori, hola, flakia jota, erabat jota, ez du goiniz ikusi. Errendimenduan zertxu bait behera egingo zuen, baina hola, txakalaldirik nik behintzat ez diot ezagutzen. Bueno, Enrik Mas mugimendua. Jarraipena. Alex Aramburu gurpilan duela, Eskilmose. Eta Xampusan. Almeida dabil, arri xamarrala. Eta taldeki bari bakarri dago, bai. Almeidak, badakizu ez ze joera duen, atzetik aurretik Bator. Bakarri dator. Bergalito gurpilan duela, bator. Mendate hasiera guztietan alako betealdi bat bezala izaten du, baina gero gorputzari buelta eman eta mendate amaieran. Eta mendateak berdin du gainera, atzore esan nuen, 2 kilometro izan edo 7 izan. 7 kilometroko mendatan ere, aurreneko 3 lautan ez da agertzen. Eta gero azkeneko 2etan agertzen da. Eta 2 kilometroko aldapetan ere, aurreneko kilometroan ez da agertuko, baina gero gaita lazkao mendin bezala azkenean erasoa jotzeko. Alex, bera jarri da orain buruan. Baina geldialdia, eta denbora ez da jaisten. Minutu eta 50 segundotik gora, ondo ari da eusten. Geldialdia hemen berriz ere. Lipovitz ere hor dago. Barmena gainera. Inork ez dio jarraipenik eman nahi. Alex bera. Isaac Rektor ere hor dago. Era komentzituta doan. Ja bakar gerturatzen zaion, begira ari da azkiotarra. Lipovitz dator orain. Ja bakar animatzen den, Alexekin aurrera egiten. Almeida ere mugitzen ari da. Almeida ezkerraldetik erantzuten ari zaio. Lipovitz elkapen nagusien 3. postuan dagoen txirrendularia mugitu dela ikusita. 38 segundora dauka Almeidak Lipovitz elkapen nagusian. Lipovitz. Isaac del Toro gero atzetik ere lanean. Biatroian nabarmendu zen gizona. Biatroian. Iraupen eskia eta gero tiroan. Biak uztartzen dituen neguko kirol horretan. Tirol aldekoa izanik, hori zuen zaletasun gaztetan. Orantxe hauek ere, aldapa behera. Almeida orain, 3. postu. Baina ez diote ez txore. Ez errez. Horrek erakusten du Gili indarrez beteta doala. Ez daukala oraindik inolako gabeziarik. Indargunea besterik ez du eman gaur erakustera. Negarren erakustaldia honen bestez. Bakarrean. Begira. Gizon honek. Horrez da ikusten bere ohiko mugimendua baino. Bere ibilera ez da bat ere baldartu. 75 kilo ditu, Benjilik. Ziklista txikia. Bizia ordea, oso bizia ere, ibilbide hauetarako izan liteken gorpuzkerarik aproposena bai, badauka, Benjilik, ibilera bai. Lipovitz, Alex, Almeida, Eskilmose, Only. Alexen erasoa! Beste ritmo aldaketa bat, ezkiotarrak. Baina zulo handia da. Eta helmugarako falta den distantzia ez ikaragarria. 16 kilometro, 2 minutu ia, Benjiliren aldea. Almeida, geratu da bakarrik, bainarek esan du eta bakarrik. Bai, momentu honetan bai, del Toro geritu da.
Eta oso ondo igonde Ben Gili bera bakarik, Oso ondo. Denbora Ia manteni, zerka. bai, oso ondo igonde. Eta pentsa ia, 40 kilometro inguruko ahalegina daramala. Eta ibilbidea gora eta bera, bere gustokoa. Begira orain liderra bera, erraz doa. Ondo ari da erantzuten, urduri jarri gabe. Eta Lipovitz ahalegintzen ari den arren, ezin du atzen utzi. Mendiko liderra. Hemen geldialdia berriro. Steve Kras ere sartu da. Steve Kras ari da orain ezkerretik aurrera egiteko ahaleginean. Total Energy taldeko txirrindulari Belgikarra dago Steve Kras. Aurreneko hamarretan dago, sailkapen nagusian, atzerapen handiarekin ordea, 2 minutu ditugu horako dauka honek. Horregatik utzi diote mugimendu hori ere erratxamar egiten. Ia zitzulian erori, min hartu eta egunak egin zituen Donostian. Hortxe dago Hospitalean. Del Toro gerturatu da, ez? Bai, Almeidarekin dago, bai, pizkate kontrolan egiteko. Schachman atzean, Schachman ezinean. Maiot Schachman berdearekin eta gau Silva, Schachman. Kajarruel taldeko gizona. Schachman ezinean. Lazkaumendin sekulako defentsa egin zuen, baina atzo eta gaur alako gabezi batzuk azaldu zaizkio Alemaniarrari. Schachmanek 15 segunduko atzerapena du. Beste favorituekiko. Honek ez du atzerapenik. Honek ireki duen tarteari eutxi egiten dio. Ondo gainera, pitzadurari gabe. Pedal kolpe sendoa, irmoa. Ondo koordinatua. Kadentzia bikainarekin, oso ondo orekatuta uste dut. Antzeman egiten zaio pedal kolpe eraginkorrarekin doala. Hemen mugitzen den txirrindulariak batetik zimurrek erakusten ditu eta bestetik atzera berehala begiratzen du. Schachman sartu da bertze talde nagusian. Kelderman du aldamenean, 203 dosalarekin. Eta askotan ikusi da, Schachman bera igorretan hasieran nahiko larri eta gara purka diesel gorantza, ez da, Almeidaren antzera esango. Eta peloto ititirak orain Isaac del Toro. Almeida bera indartxu sentituz gero inoren premia hundirik ez zuen, eta taldekide bat aldamena izatea beti da lasaigarri, apururen bat izan ezkero ere. Jordan Llega. Kras egin du, baina Jordan Llega da, totaldekoa. Eta Del Toro, hartu du, hor. Perotoi burua, ordena pixaba jarri nahiko du Del Torok. Baina oraingoz arriskurik ez du Almeidaren mailotoriak. Eta Hilleren, hemen Guillaume Martanen erasoa, azken kilometroetan egunero ari da mugitzen. Eta diferentzia nabarmen gora, 2 minutu eta 8 segundura, ia minutu eta 50 segundura jandute, ezer gutxi, baina diferentzia horrek gora egiteak erakusten du, Ben Gili bere bidea zintzoari dela egiten, modu orekatuan, erlojoren kontrako saioa balu bezalaxe, naiz eta atzetik, pelotoia duen jazarpenean. Hemen bere bedal kolpea, bizkarrarekin. Eta esan duguna, Gorputzari. bai ibilbide bihurria. Inguru hauetan uste dut sartziteken bihurriena topatu duela, Pelok. Hauek dira Euskal Ardenak. Oraintxe gora, oraintxe bera, ezkarrera eskubira, sigizak. Lipovitzen erasoa eta Isaac del Toro erantzuten. Zerkapen nagusiko, hirugarrena, bigarrenez ari da mugitzen. Den Alex Aranbururekin ahalegindu da Lipovitz. Itxaropenari alako dei bat bezala egiten diote edozein moduz eraso hauek. Erasoako eta berehala atzera begiratzen duenak, espero du nunbait bere ahaleginekin lortu ezin duena, atzekoak geldituta lortuko duela, baina hori gertatzen ez denez, Lipovitzen mugimendu 100 metroko izan da, eta berriro hor da, favoritoen sabel horretan. Para protocolo de podio, un corredor más combativo del día, dorsal 91 for the ceremony. World Combative Riders, number 91, Ben Gili. Ben Gili badoa, bizi asko, sigisa galdapa behera, herrigoitira,
ailegatuko da laster. Eta 2 minutuko zuloarekin doala ikusita eta jakinda, jaitsieran ez dauka zertan asko arriskaturik. Gorputzari buelta pixka bat emateko, aukerare izan lezake gero, helmugatik 3 kilometrora dagoen Ajangizko aldapa horretan ere, erritmo biziarekin jarraitzeko. Sailkapen nagusian atzerapen handiarekin dago, oratu, ja 22 minutuko atzerapena dauka sailkapen nagusian Ben Hilik, Almeidarekiko. Marsuler ere, gerturatu da, eta Marsuler bera jarri da orain lanean. Lehen sufritzen ikusi dugu, taldearen atzea aldean, geratu ere egin da, tarte batean, talde multzo nagusienetatik kanpora, baina egin du bat, eta bat egiteaz gainera, aurrera pasada. UAEn ikustet orain konforme dela, zalaparta zertxo bait barretzen baldin bada. Hoiek modu erosoan joan nahiko dute, kokapen aldetik eta pila hundirik ez dago, eta arazo larririk ere ez, beraz uste dut, UAE taldeak erritmo hori jarrita horixe nahi duela. Inori eraso egiteko animoa kendu eta Joao Almeida alik eta erosoen eraman. Schachmanek atzo mailota galdu egin zuen eta gaur ere larri dabil Schachman. Gaurreneko 3 egunak ondo egin ditu Schachmanek, ondo ez, oso ondo. Errojupeko irabazi, ondorengo 2 egunetan arazorik gabe. Eutsi zion mailot horiari, Beasaingo etapan bikain erantzun zuen. Atzoia Almeida kendu zion mailota, eta gaur bigarren postu hori mantendu ezin da ari da korritzen. Maximilian Schachman goratu bera dela 30 segundora lideraren gandik gertuen ageri dena. Zagestututa Ben Hili. Esango nuke Euskal Herriko utzinean espaldiko urteotan, gizon bate bakarrik, hainbeste kilometrotan modu honetan, nik gogoan ez daukat, Xabiaga. Hau gaur egungo txirrendularitza handi horren beste laginetako bat da. Azken urteetan horrelako erakustaldiak Pogačarri, Mati Van Der Poeli, Renko Evenepoeli, horrelako banan-banako batzui bakarrik ikusi dizkiegu, baina nonbait joera hori ezin esango dugu erabat orokortzen ari denik, sekulako gaitasuna eta indarra eskatzen baitu modu horretan txapeldun handien pare ibiltzeak, baina Hili gaur egiten ari dena, ibilbide zailean, gaiztoan, aurkari handiek menderatuta, pelotuari aurrenain bideoa eta gero hor dagoa bota, eta modu horretan erakusteak uste dut, erakusten duela txirrendulari horrek gorputzean, muslari honak eskuan izaten dituen karta honak bezala dituela, sekulako bertuteak. Eta honen bestez, Education Festek, baitzuliari kendu beharrekoak kendu dio, bazekiten, sailkapen nagusian jai izango zutela, etapa bat zuten helburutzat, garaipen premia larria esan dugu, 2 besterik ez dituela oraingoz, aurtengo denboraldi honetan Education Festek eta gaurkoarekin, esan dakoa, Juan Magarate pozik izango da. Ja, baitzuliari kendu beharrekoak kenduta. Geratuko da Irundarra. Horrentxak ordenaz, ostiraleko etapa askotan Jess Boitek ere, horako zerbait izan bala, ez da, beti, iesaldean bakarrik urrunetik jota helmugar arte. Goizeko sektorea zuena? Hori da, goizeko sektorea, hori da, ostiralean. Bizpailu aldiz behintzat nagusi izan zen, eta gero gainera goizeko sektorea ez itzulen bakarrik, nazioarteko kriteriunean ere guztoko izaten zuen, han 80 kilometrotan mendatez joseriko etapa haietan sekuleko erakustaldiak eman izan zituen eta nazioarteko kriteriuna eraman ere bai. Jenboit, zalea zen itzulian iesaldietan bere buruaren berri ematen. Hanka gantxika zituenean isiltzeko agindu eman zien eta esaldia bere egin zuen Alemaniarra. Eta ark ere bere garaian ordu beteko marka jarri zuen. Beno, kitxo, kitxo. Sartu da etapa azken 10 kilometroetan, 2 minuturekin da Heli, nola eta erortzezten ez aldu horrelako ezer izango, erori eta matxura edo... Matxurare konponduko lukela uste dut. Ez behar handiren bat, behar luke. Autoa gainean du eta matxurare uste dut konponduko lukela. Erori batek galerazi diezaioke, baina ez dauka zertan arriskaturik, orain arte zertxo eta arriskatu duenen ere jaitsieran birguneak hartzeko garaian eta teknika hona erakutsi du eta ziztu batean doa, uste dut
aurpegia lehen baino zertxo bai zurbilago, indarrez ere ja ustu xamarri izango da, baina oraindik gaitasun handierekin doa, pedalka oso sendoarekin eta ja garaipena barneratzen hasi eta uste dut garaipen baten zirraren sentimentu ere bereganatzen hasi izango dela. Zailo inguruan, orain, etapa zailotik Gernikara, Aiangiztik barrena. Gernika Lumon dago, pankarta, helmuga. Orain, 76 urte izan zen hemen, itzulia. Geroztik izan gabe zen, Euskal Herriko itzulia, Gernika Lumon. Eta orduko hartan iesaldia izan zen, helmugan, ja 5 minutuko tartearekin sartu zen, Riot Frantziarra, gaur hainbesteko tartearekin ez, baina erakustaldi harrigarria eman da bai, harrapatuko du helmuga Benjilik. Bi morroi aurren dituela dator, Joao Almeida atzoko garailea. Zuler eta Del Toro. Eta esango nuke aste honetan izan dituen bizkarzainik onenak biak izango zirela, Beñat. Magnalti ere ibili da, zenbait egunetan, baina azken kilometroetan, batez ere Del Toro, Zulerrek aurreko egunetan asko jodu, iesaldietan ere bere ahaleginak egin ditu Zulerrek. Bai, Magnulti gandik esperen eban... Geixiago? Geixiago, esango neken nik ustotua taldeko lider modura bera esango neban, astelenean, baina erloju bokan ja... Nik usto bere lekuan esala egon, eta gero ikusi da, guretik egunera ez dela joan onera, eta, bueno, lanerako dagoela, baina nik uste beren maiatik pixkat berago ikusi dut bai, ez da guztia. Denboraldia darama, esango nuke, Magnaltik beroiko mailatik behera. 2 minutu eta 20. Nahiko ez da, Txolorrekin da, Del Toro ekin da horre, 20ko talde batean ere. Bai. Ez du inoren beharrik, Almeidak. Hori da. Biharko dauka Almeida. Bihar dauka. Eta Almeida berare beti ez da oso gizon seguru izaten, baina atzoko gorputzaldia baldin badu, eta atzo berak esan zuen ez zituen oso sensazio onak izan, baina errendimendu maila ikaragarri eman zuen, berriro diot. Red Bull taldean Lipovitzen errendimendu aztertu zuten, eta Lipovitzen bere maila eman egin zuen, haien gainetik ibili zen Almeida, bihar horrelako eguna baldin badu, uste dut antzeko zerbait ikus genezakela. Erren egiten badaki, bai, tartean, Joao Almeida berak ere. Bihar gogoratu. 7 mendateko etapa dute 153 kilometro, hasi eta elkorri eta aurrena azurki. Krabelingero, aurten gorla kendu dute hor, hasierako kilometroetan azken urteetan gorla sartu dute, azurkirekin eta krabelinekin. Krabelindik Trabakoara joango dira, urrena Karabieta, igo beharko dute, Eibarra jetxi eta Izua. Azken aurreko mendatea, errepide nagusitik, igoko dute Izua eta azken aldapa Trabakua. Esan bezala etapa gogorra, ekitaldiko etapari gogorrena. 3.007 metro inguruko desnibela duen etapa egin behar dute bihar, itzuli amaitzeko. Bai, eta lehen ere aipatu dugu. Azken urteetan 4 aldiz, azken etapan lider aldaketa izan da. Urrutira gabe lehen urtean Ayusok Eskimoserik kendu zion. Aurten, Joao Almeidaren atzoko erakustaldia eta salkapen nagusian duen diferentzia kontutan hartuta neuk ez nuke horrelakorik iragarriko, baina bate daki, azken arrasto zapaldu bitartean hemen ezin da inoiz iragarpenak egin bai, baina garaipenik ospatu behintzat. Bai, eta beralde, nik ustot zelkapen nagusian daukoan diferentzia margena, ez da? Nik ustot, bueno, ez da oso tranquil egoteko diferentzia, baina bai pixkat margena dekola esango nekenik, ez da? Esasban bera ez dugu ikusi oso indartsu, bere pare, beraz, gero Lipovic agian goraka Enric Mas izen aldire indartzuenak, beraz, nik ustot dena ondo joan eskero bera betranquil hartu behar dabela egune, esito, etapa oso gorra dalako eta kotxetik ondo eraman beharko dutxi Almeida bihar.
Mugimendu izaten baldin bada, zalaparta gertatzen baldin bada, lasai xamar jokatzea. Uste dut, bai Mar Soler, Isaac del Toro, hoiek maila hona ematen ari dira, ea Igor Arrietare errekuperatzen den eta lehen biziko kilometroetan lana egiten duen, Groskak nerrek ere teoria mintzan lan txukun egin beharko luke, beraz, uste dut taldea nahiko sendo badagoela eta gero garrantzitsuena, liderrak behintzat orain arte, bitzadurerik kikiena berak erakutsi du. Bestek ere ez daude kanpaia jotzeko moduan, Eskilmosek ere alako gorabehera batzuk izan ditu, Lipovic bera nahiko maila erregularrean dabil, baina inor ezin du hautsi izan, inor ez du hausteko gaitasunik izan, beraz uste dut nolabait azterketan Almeidak ezaugarri horiek ere ikusiko dituela. Bai, esaterako Eskelmos bera oso igotzaio hona da, behaia minutu batera dago. Enrik Mas, oraindik eta atzerago. Beraz, nik uste dut bihar hankakin egiteko etapa da, baita buruarekin eta zuzendariak egin behar daben lana importante izango da, uste dut. Eta Hinli oso egiten du, 2 minutu eta 15 tartarekin. Hinlik errojupeko polita egintzen Gasteizen. Begira, gaur hobea. Gaur hobea. Gasteizen 11. izan zen. Ibilbide hartan. Hinli bezalako oso ona. Nik uste dut Ardenetarako gainera puntu-puntuan dagoela, eta gaurkoak alako konfiantza kolpe bat emango dio, eta Hinli uste dut gauza handiek egiteko moduan dagoela. Asko lehiatu gabe dago, hori ere esan behar da. Hau bigarren itzulia du, aurrez Tirreno Adriatiko egin zuen. Tirrenoaren aurretik Estrade Bianche. Bi klasiko egin zituen Frantzian. Ardes eta Tron, gero Estrade Bianchen laugarren izan zen gizon hau. Tirreno Adriatikoan hartu zuen parte, zuen aparteko agerraldirik izan Tirreno Adriatikoan. Itzulia du, demoraldiko bigarren asterketa eta hemen bai. Hemen hasi. Ondo hasi zen, errojupeko saio bikaina izan zuen, Gasteizen, eta gaurkoa esan duguna lehen. Ikergarria hain dugu horrei. Hauxe da, Aiangizko igoeraren bigarren zatia. Berehala, hortxe izango du Aiangizko Eliza, han aurrean ikusten da, eta hortxe amaituko da. Hemen 12ko penditza da lekurik tentenean, batazbestekoa 600 metrotan 10koa, hau baino zailtasun handiagoak, itzuli honek jarri dizkie mai gainean txirrendulari eta gaur behintzat Ben Hillik airean atera ditu denak. Eta orain ere begira horren kadentziari. Ez du ematen, eman duen erakustaldia gainean daramanik. Erasori bai uste duzu egongo dala, pelotoian hemen? Batek. Bueno, tentazioa baldin badu bakarra batek, ez da leku txarra, Aldapatxoa badago, azio egiteko. Ikusita Almeida ere nahiko, diesela dala esan genezake, batek, probatu. Aran, zakit. Bai. Ez da esfortzu luze egin behar, ez zigotzerakoan eta gero jaitxira hemendik helmugara 3 kilometro daude. Amaitu dira honen sofrimenduak, garaipen handia gozatzen hasteko moduan da Ben Hillik. Tentazioa izan ezkero, ez da leku txarra, mugitzeko. Hau igoeraren lehendabiziko zatia da, honek 300 metro ditu. Hortxe amaituko da eta gero orain basotxo batean sartu eta goitipera abiatuko dira berehala. Begira nola kontrolatzen duen egoera. Hori da. Eskuin ezker begiratuz Almeidak, alako desafio moduko bat eginaz, eraso egin nahi duenari. Lipovic zuen hor eskuinetara eta ari erreparatzen zion zeharka. Hori askotan egiten da, ez da lider batek ikusi ondoan, da, eta begiratu, bai. Begiratu da, eta gurpila aurreratu. Geldi hona dia menagota. Bai. Nora hoa. Nora hoa. Geldi egon, hori da, menagota. Beno, elmugarako 55 kilometrora jondoren, elmugan bakarrik ikusiko dugu Ben Hillik garaile. 55 kilometroko iesaldia aurrez 6kote batean, ibili eta gero, bakarrik, berriz ere Logans. Axel Logans, berriz ere. Bai, Almeidari txerendulari ez dio asola askorik eta ikusi deu da itxindotza joaten. Frantziarra, talde zaldatuta, Axel Logans gaur egun Ineo zen. Leonard, alda? Bez, Axel Logans. Nik, Logans. Bai. Jotajo gainera, erritmo aldaketa bikainarekin. 23 urtepeko eta munduko txapeldun izan zen txirrindulari hau. Frantziaren
Gazte loraldiaren ordezkarietako bada, Axel Ogantz. Aurreko egunetan egon gebili da, Axel Ogantz. Beno, gainan dira hauek ere. Eta gainbehera, helmugara bidean, Gernika Lumoko pankarta ikusteko gogoa eginda izango da honezkero, Ben Gili. Horruna Iribar ikusi dugu taldetxoari utxina irik, sufritzen Ibarrakoa. Bikaina ari da egiten, ari denez, bikaina inoiz eman duen mailarik handien ematen ari da Unai Iribar. Taldetik nabarmendu da, tetxoa lortu du. Ineosek ere protagonismo gutxi izan du astean zehar. Kale Biguanekin irabazizuten Lodosan, saikapen nagusirako ez zaukaten arako hautagaitzarik ere. Prestatzen ari da garaipena behar bezala ospatzeko eta argazkian dotore ateratzeko gaur sekulako erakustaldia, gogoan hartzeko moduko horietarikoa, banan-banako txapeldunek eman ohi dutenaren pareko eman duen Ben Gili. 24 urte ditu Ben Gilik. 9. garaipena izango du helmugaratzean. Olturreko 2. Giroan Fosonburronen irabazi zuen orain 2 urte. 50 kilometro bakarrik eginda lortu zuen giroko etapa gizon honek. Eta gaur itzulian 55 kilometro bakarrik eginda dator helmugara. Bi besoa gora. Taldearen 3. esan bezala Ben Gilik berak 9. du profesionaletan. Zoragarria da egin duena, benetako erakustaldia. Eta uste dut, garaipen horretan gainera, bere bertuteak eta Juan Magarateren ezagutza eta eman dion aholkuare bikaina izan dela. 55 kilometroren faltan bere ezaugarriak ezagutu, bere pedalkolpea sasoia ere bai, askatasuna erabateko eman dio eta animatu egin dio gainera ies egiteko unea aproposa izan zitekelakoan eta gaur txirrendularitza egun handia eskaini du gizon honek. Handia. Zorionak berari eta Juanmari ere bai, ikeragarria egin dabe biak. Taktikoki, fisikoki, dena. Ez zaio neke askorik ere somatzen. Hor pozaren aurpegia izatea bada, baina aurpegi horretan etzen emandako erakustaldiaren eta gastatu dituen indarren igadurarik somatzen. Bigarren posturako, Axel Ogantz, frantziarra. Iazarte Alpezin taldean ibili zen. Alpezinen urte bakar egin zuen profesionaletan, Alpezinen aztegian egin zuen 2023a munduko txapelketa irabazi zuen urtea. Eta iaz 2 urterako sinatu zuen Ineosekin. Urteko posturik onena izango du gaurko hau. Atzean tiraka Lipovitz. Ibilera berezia duela, burua makor, besoak zabalduta. Eta hankak ikeragarri sartzen ditu, belaunak asko sartzen ditu. Alex Aranburu. Alex aurreratzen. Bigarren posturako, bai. Axel Ogantz eta Astanako izango zen azkenean. Txampusen. Alex, honestez, 4. Gernika Lumoko pankartapean. Hone Garailea, Gainigo Lasalankidea, haste izango dugu beraz. Garailearekin elkarrizketa. Bai, hemen txedaukagu. Bai. Ben, congratulations. What an impressive performance. Yeah, thank you. I had good legs today and
yeah, just glad I could finish that off in the end like I did. At the Giro d'Italia, you won with a 50 kilometers to go attack, and today was 55 kilometers to go. What a solo exhibition! Yeah, I mean, we had two guys in the breakaway, and yeah, it was a strong group, and we didn't want to risk it. So, yeah, I went in the tailwind, and yeah, I really had some good legs today, and was just able to keep extending that gap, and yeah, made it stick to the line. The shape is very, very impressive before the Alten Classics. Yeah, 100%. The shape's really good, and yeah, I mean, I came here with a GC ambition, but just went wrong for me the past couple of days with yeah, a bit of a shock to the system in the heat. But yeah, I mean, it's cooled down today, and the form's right there, so nothing to worry about. Tell us a little bit about the strategy, because Bodan and you were in the breakaway as yesterday. Yeah, I mean, we thought yesterday was also a good opportunity, but yeah, the peloton didn't let us. So yeah, today was again another good opportunity, and we managed to make get the break to go early, and it was a really strong group, and yeah, even better, we had 2 guys out of 6, so yeah, we knew we could play, and yeah, that's what we did. Thank you very much. Enjoy the victory. Thanks. Arritu nau esan duela, sailkapen nagusia lehiatzeko intentzioarekin etorri zela, asmo hori zuela. Beraz, honi ere gorputzak egun eroztio lagundu. Ez, eta errojupeko hor dago, 11. egin zuen, eta bai. Disputatu egin zuen ura. Ez genuen uste, sailkapen nagusiaren bila etorriko zenik, baina hala itortu du, esan du bestalde, iesaldian jende hona elkartu dela, 2 lagun zeramatzala, Education Festek eta urrunetik mugitzea erabaki duela, ibilbidea oso polita iruditu zaiola, berarentzat oso ibilbidea proposa dela, gaurkoa bezalakoa, Ben Gili, 2 besoak gora, Gernika Lumoko helmugan, sailkapen nagusia lehiatzea etorri zen, sailkapen nagusia lehiatzen lanik ez du, baina eskuitzik ez doa, eta Juan Magaret ez dut ustea zer izango denik. Oso pozik, oso pozik. Gaur uste dut egun handia izan duela Education Festek. Egun handia izan du txirrendularitzak, eta uste dut horretarako ezaugarri askok egin dutela bat. Alde batetik Pello Bilbaurena bai, eta ez etxekoa delako, baizik eta uste dut Pello Bilbauk beste bain ere bere azitasuna eta bere inteligentzia erakutsi duela. Gorputza uniko unian ez dagoenean ere lasterketa batean protagonista bilakatzea hain ibilbide gogorrean posible dela erakutsi du eskarmentuarekin eta motivazio eta bihotza hundiarekin jokatuz gero, baina estrategikoki gaur Education Festek egin duena izugarri izan da. 2 ordezkari sartu dituzte, eta normalean helmugatik urrutien beti aulena bidaltzen da aurrena, baina hauek justu kontrako egin dute. Ben Gili indartsuena bera bidali dute, eta beste guztiek ezin esango dugu amua jandutenik, ze horrek adieraziko luke solik estrategikoki menderatu dituztela, baina gaur gaitasun fisikoa izan da uste dut giltzarria. Gaurko ibilbide gogaikarri goraberatsu honetan aurrean buruan Ben Gili ibili den bezala ibiltzeko sekulako gaitasuna behar da, eta lana ederki borobildu du. Sailkapen nagusian aldaketarik ez lehendabiziko postuetan, Joao Almeida lehendabizi, Maximilian Schachmann Alemaniarra 30 segundura, Florian Lipowitz bere erkidea 38ra, Ilan Van Wilder 49ra, Matias Eskilmose Danimarkarra 50 segundura, hoiek dira sailkapen nagusiak aurreneko postuetan erakusten dituen txirrendulariak. Egunez egun, gero eta etapa bikainagoak ari gara ikusten, eta bihar dago hemen azken errematea, bihar da itzuli honen etapa nagusia, bihar erabakiko da aurtengo ekitaldia, eta Joao Almeidak egora guztiak edo gehientsuenak alde ditu, baina historiako estatistika batzuk kontra. Arestien esan baitugu txirrendulari honek, 30 segunduko aldea baduela, Joseba Elgezabal bere masaje mailarekin hortxe dago txirrendulari portugaldarra, baina ezaztu, hori ere kontutan hartu behar baita, azken urteetan 4 aldiz azken egunean erabaki dela itzulia. Bitan Eibarren, aurten eran izango da maiera, eta beste bitan Arraten. Iaz Ayusok Eskilmoserik kendu zion liderza Eibarren, 2022an Daniel Felipe Martinezek Ebenepoli Arraten, 2022an, 21an, leku berean Roglicek Manaltiri, eta 2019an Izagirrek Bukmani Eibarren. Inigo Lasa hitzezke gazterik onenarekin. Today was really fast. UAE pulled pretty hard, so it was a really incredible ride by Benili, and yeah,
just full gas on the last come, and I did my best. And Roman finished 5, so yeah, it's pretty good, yeah. Tell us a little bit about the parkour, because it's very similar to the Ardennes Classic. Tomorrow? Today's parkour. Sorry, today's parkour is very similar to the. Today's parkour is very similar to the Ardennes Classic. Ardennes Classic, yeah. Yeah, it was up and down all day long, and it's really, really hard. The tempo was really high, so a lot of fatigue. But I think it's the same for everyone, so yeah. And tomorrow, last day, the hardest one. Yeah, tomorrow is a really, really hard day, so we will see good. Now it's all for Guillaume, so yeah, I do my best for him, and we will see. Thanks. Gazteri honenaren hitzak. Eta biharkoa geratzen da, eta biharko oso gogorra da, biharkoa ekitaldiko etaparik gogorrena da. Gernika Lumon iesaldia izan da, ekitaldiko aurrenekoa, eta iesaldian Gili nagusi, iesaldiaren atzetik, horri izan da Alex Aranburu, zeote dio ezkiotarrak Inigo Lasa. Alex, arratsaldeon, gaur ere alegin duzara, gaur ere aurrean. Bai, arratsaldeon, bai. Saiatu geha, nik uste non, bagenek egun izaldi arriskutsu ezala, baina enen uste olako tartekin aiatuko zanik. Begizkota zenuen etapa, Gorka Ezbingen Fernandezekin hitz egin dugu, eta zuten, bueno, kontrolatzen oso zaila izango da, baina berak ere zutuzte espero zuenik Ben Gilik horrelako erakustaldia ematea. Bai, hasieratik gaina oso azkar ibili geha, bai aurretik eta bai atzetik, tartea 2 minutu, 3 minutu, nik uste non bukaera jarri ganen pixak entiko gendiola, baina aurren oso indartsu iziko zen eta errexea jau da. Amaiera oso bihurria zuen etapa honek. Bai, gustatzen egun bukaera, bai azkeneko 2 repetxo txikikin eta gana, baina bueno, oso fuerte jonda eta bigarren postu lehian. Ato esan zenuen, nahiago zenuela beste etapara irabazi sailkapen nagusiari begira jartzea baino, ez dakit orain zer diozun. Ba, ja zaila da ez, biharko oso gogorra da, bueno, aldantokin bukatzen saiatuko gara, aldan ondona eta listo. Begintzat, gorputzaldi aldetik eta oso ondo, ezta? Bai, egizan atzore non espero, aurreko unen paso non atxaldea eta gero eta gauen non asko di deskanso, así que atzore ondo erantzun ziaten hanka, gaurre bai, así que bueno, egun ez egun ondo noa eta gustora klasiketako. Oso ondo, sorte hon bihar. Ba, eskerrik asko. Alex Aranburu gankak ondo ditu, burua ere ondo dauka, Beasainen etapa irabazita da, inoiz egin duen sailkapenean nagusirik onena ari da egiten Alex Aranburu, erronka dauka hori bai, Xavier, aurreneko 10etan dugu sailkapen nagusian, eutsi nahiko dio, aurreneko 10etan duen tokiari ezpada, aurreneko 10etako muga horren barruan amaitu nahiko du, merezi du, esan dugu inoizko mailarik onen ari da ematen aldapa gora, eta ja, biharkoa ez baita gero berriketarako moduko etapa. Olatua harrapatu du, eta orain ea olatu gaino horretan joatea asmatzen duen. Ez dauka lan erraza, egia da, berak bihar izango dituen mendate horietariko batean eman duela sekulako maila, atzokoan, ordurartekoak, gaurkoan eta Beasaingoan, berarentzat mendate egokiagoak ziren. Kontrario gogorragoak dira, Matxariak, Rabelin, Izua, mendate horiek gogorragoak dira, eta horietan maila ematea etzaioan erraza izango. Edoze moduz, esan dugu, olatu harrapatu du, gorputzaldia lagun, konfiantzare bai, zer galdurik ez dauka, seguraski etapa garaipena lortuta presiorik ez du sentituko, beraz, buruz, hotz jokatzen baldin badu, eta oraintxe bertan, gorputz horretan dagoen zukua ondo ateratzen baldin badu, horre uste dut oso trago ona dagoela, Fermin. Opa diogu ezkiotarrari aurreneko 10etan egindakoa da, hemen gaur gonbidatu dugun, Beina Txintxausti, 3. amaitu zuen, podiumean urte batean, 4. postu bat ere badoka, eta aurreneko 10etan amaitutako bestea, 8. postua. Agian jendeak ez dio halako baliorik emango, 7., 8., 9. amaitzeari, baina maila honetako itzuli bat aurreneko 10etan amaitzea, handia da. Beñat. Bai, dudarik. Gaur egun karrera guztiak disputatzen dire topera, eta zesanik ez Worldtourreko mailakoak direnak, ezta? Aranburuk esan duen bezala, berarentzako sailkapen nagusia esen objektibo bat,
baina behin astean zelan joan dan ikusita garaipenarekin, nik ustote 10 barruan egiten badun, nik ustote berarentzako eta baita aldarentzako aste borobia izango dela. Alfonso Arroyore gerturatu zaigu, egunero bezala, Giliren iesaldiarekin harrituta izan garagu, Alfonso, eta zuek ere iruditzen zait, barruan, gozatuko zenutela ez, egin duena harrigarria izan da, eta lehen ere horrelakoak egina zen, baina ezkenuen asko uste, alde egin duen talde horretatik, alde egin eta horrela irango zuenik. Bai, Olato harrapatu duena gaur, bera izan da, Ben Gili, urra aparretan ibili da Irlandarra, eta ziklista trebea oso jaioa dela horrelako iesaldiak egiten beste behin erakutsi du, Italiako Giroan ere antzerako etapa batean horrela irabazi zuen, ardenetako klasikoen antzerako ibilbidea izan du gaur Ben Gilik, eta urrutetik jo du, eta erakutsi du horrelako ibilbideetan pelotoiko onentxunetakoa dela, eta merezimenduen zoz, sekulako erakustaldia eman da, bi besoak altzatu ditu Gernikako helmuga. Eta esan duguna, junior mailan hemen Bizkaian, Bizkaiko itzulia irabazi zuen. Polita da, Usabiaga, junior mailan irabazi eta profesional bezala itzuli eta horrelako erakustaldi batekin irabazi. Junior mailako txirrindularia zarenean, 17-18 urterekin dena ilusio izaten zara eta gauza handiak amasten dituzu. Baina seguraski bere errealitatea gerozik izan duen etorkizuna amestu ere etzuen egingo. Eta gaur, eta itzulian ibili den honetan, seguraski junior mailan bizitako haiek gogoan izango zituen Ben Gilik. Eta jakingo zuen ze ibilbide zegoen ondo aztertuta eta garai haiek ere barneratuta izango zituelako. Eta uste dut, halako oraindik zaharra ez da, 24 urte ditu, ez dira urte asko joan erakustaldi hura Ebenepoel eta Oier Lazkano menderatu zituena, baina uste dut itzulia eta Euskal Herriko bazter hauek betirako bi aitzaki bekartuta bihotzean geldituko zaizkiola. Eta Ben Giliren ibilera hauek ikusita, berak esan du elkarrizketan sailkapen nagusia zuela helburu, baina bakarrik ibiltzeko iesaldietan nola moldatzen den ikusita, dituen doaina kontuan hartuta, ez aluke hobe honetara bideratzea bere ahalekin guztiak beinat? Bueno, bera horretan espezialista handia da, ezta? Iesaldi honak harrapatu eta helmugar arte heldu, edo bakarrik arrankatu urrunetik eta helmugar arte heldu, ezta? Egia esan olako garaipen batek ikeragarrizko izena ematen dutzu, honek egin dugu eguna, astea eta kasi urtea ere bai, ez da esan honekenik. Egia esan ikeragarrizko exhibizioa egin dugu, taktikoki, teknikoki, fizikoki dena burutu du, ikeragarrizko hanka eduki dugu zelako, eta garaipena txalotxekoa egin duena gaur. Alfonso, sailkapen nagusian bizirik egon izan balitz, ez zuen hau egiten lanik izango, Ez inondik inora, gaur askatasun osoa izan du, pelotoiak ameto eman dio, Pello Bilbao berarekin izan da hor eguneko iesaldian, zoritxarrez Gernikarra atzean geratu da, ezin izan dio jarraitu Ben Giliri, eta egia esan sekulako erakustaldia eman du irlandarrak, ez zaio kamustu edo itzaldu momentu baten ere pedal kolpea irlandarrari, eta benetan bere, gaitasuna erakutsi du, Education Firsteko ziklistak, eta benetan garaipen handia lortu du. Gaur Ben Gilik egin duenak eta berak aitortu duenak erakusten du aldi berean, Fermin, zeinen zaila den astebetean ere, gorputzari beti oreka berean erakustea. Pentsa gaur zen olako maila eman duen, baina bere gorputzaldi aurreko egunetan, atzo hona izan zen, baina aurreko batean ez, eta horren beste sailkapen nagusiko jokotik kanpo gelditu behar izan du. Horrek erakusten duela, hauek ere gizartearra direla, eta bereziki, adierazpen horiekin saritu eta goraipatu nahiko nuke, sailkapen nagusiko lehendabiziko postuetan izaten diren txirrindulariek izaten duten erregulartasuna goi mailan irauteko. Meritu hondiko garaipena du Ben Gilik, iesaldi hona harrapatu du, eta horrek are eta meritu hondiagoa. Eman dio Ben Giliri, izan dituenak aldamenean ez dira, Gero Edonor, Ala Filip, Pello Bilbao bera, ikaragarri egin du, batetik iesaldi harrapatu, eta bestetik hoiek atzean utzi, eta denbora nola sartu dien ikustea izan da ez sinistekoa. Erabat harritzekoa, Ala Filipen palmaresa ikusi, Pello Bilbaoena, Warren Bargil bera kamustuta dago, baina txirrindulari hori bi aldiz Espainiako bueltan etapa garaipena lortutako gizona da, Turrean bi etapa garaipen lortutako gizona da, Mendiko sari irabazitakoa, eta Ben Gilik aldegin duenean gainera. Pedal-kolpe diferentziak gero eta urrunago eraman du. Eta 15-20 kilometroko bidea egin duenean, ia minutu bateraino eraman du alde hori. Eta azken kilometroetan gainera, pelotoian izan dira geldialdiak. Baina uste dut gaur,
pelotoiak izan dituen geldialdia baino askoz ere gehiago goraipatu behar dugula, Ben Hillik azken 55 kilometroetan izan duen erregulartasuna. Ez diogu kamustura bakar batera ikusi. Ibilbidea zituen gorabera guztietara oso ondo egokitu da. Goitik berakoan teknikoki, igoeretan, eta Ben jetxiera bat izan eta gero, deno dakigu, igoera bortitza izaten denean, zen nolako sensazio txarrak izaten diren gorputzen, eta nola hankak puztu egiten diren, eta erritmo jetxi behar izaten den. Ez diogu horrelako imintzio bakar batera ikusi Ben Hilliri bere ibilbide osoan. Pello Bilbao iesaldian gaur, Pello gere txaloa merezi ditu, Pello saikapen nagusia lehiatzera etorri zen, Lodosara bidean erori zen, kolpea mundia hartuta zertarako etzela geratu zen, egun pare bat pasa ditu hor pelotoiaren atzealdean, bere onera etortzeko ahaleginan ibili da Pello, eta eguna zuen, eta zer, eta iesaldia harrapatu du. Naiz eta iesaldian, bera baino indartxago bat topatu duen, baina. Bai, gaur argi ikusi da, teoria zer dan eta praktika, ez da? Denok, egienok genekien Pello protagonista izango zela, Juanmak esan den moduan argi zeukaten Pellorekin egon behar zirela, egon dira, gainera bitxirrindulari, eta gainera irabazikin dut etapa, ez da? Honek esan nahi du, askotan teoria irteran egiten dena, askotan egi bihurtzen dela, eta kasu honetan, Education Festen goizeko taktika, eta gero praktika, eguneko unean asmatu da biela, eta Pellori, naiz eta irabazi, aste zaila izan du, egia esan, erlojupeko ondo, baina gero ez, baina gaur, gutxienez, bere entzako ere homenaje txiki bat egitea aukeratu du, iesaldean joan da, eta, bueno, segurenik ez da izango Ben Hillin bezalako posik egongo, baina nik egin dauena txalotxekoa da beraren. Txaloak merezi ditu, Alfontxo, inguruak ezagutzea ez da aski, aurreneko baldintza da motorra ondo izatea. Inguruak ondo ezagutzeak badu abantaila, baina esan duguna, Pello ez dago puntuan eta horren galera sufritu behar izan du gaur. Gorputzaldia behar da, horretarako irabazteko, naiz eta errepideak ezagutu. Hasiera batean, bere asmoa, itzuli honetan, etapa izan aritza zen, gero asmoiek apur bat aldatu ziren, nagusira begira jarri zituen bai Buitrago eta Pello Bilbao zuzendaritzak, eta erorikoaren ostean berriro etapa izan aritu behar izan, apur bat errekuperatu da gaur begizjota zeukan etapa, bere etxean berak diseinatutako etapa hau saiatu da, ez du lortu bere garaipen handia hemen etxean, baina hemenetan oso ondo aritu da Gernikarra eta bere herritarren txaloak merezi izan ditu. Nik esango nuke, espero geniten protagonistak gaur mugitu direla. Pello Bilbao mugitu da, iesaldi harrapatu du. Alex Aramburu mugitu da. Berandu xamarragian, baina mugitu da, intentzioa bat zuen, bagenekien gaurko etapa ere gogokoa zuela Alexek, Xavier. Nik uste dut zenbait talde gaur ibilbideari beldur izan diotela. Lidl-Trek taldeak ere gizon batzuk lanean da jarri ditu, baina egin zaizkio, eta gero Alex Arambururen Cofidis taldeare azken kilometrotan jarri da, baina ezin izan dute sekulako lanik egin. Gaur, lan egiteko sekulako gaitasuna behartzen. Eta gaitasuna badakizu urri xamarra izaten da. Alex Aramburu berak ere bere kabuz bakarrik ezin zuen gauza askorik konpondu. Gaur pelotoia lotzeko, iesaldia zapuzteko taldearen beharra ezinbestekoa zen, eta uste dut talde batzuek Bizpahiru txirrendulari osonak bai izan dituztela, baina hori baino jende gehiago behartzen gaur elkarlanean eta koordinazionarekin lan eraginkorragoa egiteko. Beraz, uste dute Alex Aramburuk eta Cofidisek aitzakiarik gabeko etapa egin dutela eta altzuten ameintzat ondo egin dutela. Hortxe podiumean etapa garailea, ondo merezitako saria du Ben Hillik, 9. garaipena profesionaletan, Golturreko 2. Eta bata zein besteak gogoan garriak, Alfontxo. Fosonbronen, 23ko giroko 8. etapan eta itzulian Gernika Lumoko helmugan. Eta biak esan dugu antzerakoak direla, 2 garaipenak giroan lortutakoa eta Euskal Herriko itzulean gaur Gernikan lortutakoa. Eta benetan horrelako ibilbide hautsietan, arrenetako klasikoetan ondo aritzen da Ben Hilli, eta gaur ere berriz ere hori baieztatu du irlandarrak. Eta benetan giroan lortutako antzeko garaipena lortu du Gernikan, eta egia esan behar da, erakustaldia eman duela, eta gaina kontuetan izan behar da, zenbat talde pasatu diren pelotoian lanean, Cofidis, Ineos, Lidl, eta talde bat ere ez da gai izan, ibilbide hautsi horretan, tarte hori jaten. Mañotoria,
Jo Almeida, binat, biharkoa dauka. Azterketa egun handia dauka bihar, Jo Almeida. Bai, bihardeko esamin importanti, test importanti, garrantzitsue, itxuli garrantzitsu ton bat irabazteko, World mailakoa. Ikusiko dugu, presioak zelan afektetan datzon, baina, bueno, nik uste bere kasuan da bai taldearen kasuan, taldea indartzu deko, sailkapen nagusian margen pixkat ere badeko, nik uste ez dela jarri behar oso orduri, eta bera aprobetxatu behar dela taldeko lanagaz, eta arerok izango duten baita euren arteko gerra hori, ikusten dago moduan, bigarrenetik 10 hortxe segundutan dagoz danak, eta nik uste horrek gerra horretan berak gurpilan jarraitu beharrik ez deko biharko etapan. Almeida buru, Almeida galde daukana da, Xavier, astean erakutsi du aldapa gora, bera dela buru. Bai Lazkao mendin, zer esanik ez atzo, aldapa gora bera izan da buru. Eta hori tartea, bestea, sailkapenean duen tartea, bigarrena 30 segundora eta bigarrena Schachmann da, gaur, ala modu zirki dena. Gaur eta beste egun batzuetan ere bai. Horregatik uste dut, naiz eta saiatu, ez dugu topatuko beste txirrindulari bat Jo Almeidaren mailan ibili denik. Egia da, bera ere, eguneko unean ez dela segurua. Berak ere izan dituela pitzadura batzuk iraganean. Baina uste dut, nortasuna handia duen txirrindularia dela. Talde handi batean dago, ikusi du inguruan esate baterako, Pogačarre berak ere, batak estuetan eta jartzen dutenean, nola gainditzen dituen arazoak, nola kudeatzen duen presioa. Bera aurten ere, Algarben eta Valentzian bigarren postuan sailkatu zen. Beraz, egia da, halako beldur edo zalantza batzuk izango ditu, baina beldur horiek presioagatik lotz espaldi madute behintzat, uste dut biharko egunean ere aurrera aterako dela. Zeren, normalean txirrendularirik indartsunak ibilbide alik eta gogorrena izaten du. Horre berak, berari kalte eginagatik, aurkariak aleta gehiago kipoitzen dituelako, beraz bera pentsatuko du. Bueno, nik utxe egiten baldin badut ere, Eskimoseri gabezia batzuk ikusi dizkiot gabezia batzuk Lipovitzi eta beste txirrendulari batzui ere, beraz horregatik iruditzen zait, seguru xamar izango dela Jo Almeida bihar etapari ekiterako. 30 segundora esan ezala Schachmann, 38ra, hirugarrena, Lipovitz aldapa gora, ondo dabilena baita ere. Eta Alex Aramoruz azpigarren postun daukagu sailkapen nagusian. Bruno Armirel, mendiko sailkapeneko lehen tokian da berriz ere. Zulerrik kendu dio Mailota. Atzo Zulerrik kendu zion Armireli, gaur Armirele kendu dio Zulerri. Eta biharkoa, bihar sailkapen hori ere, bihar argituko dute. Bai, puri-burian dago eta bihar puntu dezente izango dituzte horre jokoan, bai Zulerrik, bai Armirailek. Eta benetan borroka latza izango dute, biek nor gailenduko mendiko sailkapen horretan. Egia esan, bai Armirel, bai Soler, sekulako maila ematen ari dira, gainera Kataluniarra oso ondari da lanean, Armiraren mesedetan, bihar makulu garrantzitsua izango da Portugaldarraren txat, eta hor ere, Armirel saiatuko da, seguruenik iesaldian sartzen, lan egin marko du Solerrek. Ez dakit ba, Alfonso, sartzeko moduan egongo den Armirel, Bainat, gaur uste lumak zituenak utzi dituela. Berak Solerrek benik uste lana deko zela bilar ez da, itxulia jokatzen dabiz, azken etapa da, etapa erregina, bere taldeki da lider dago, beraz nik uste Soler eta ez bere taldea, mendia bera gintzako ez da objektibo bat egia esan. Nik uste objektibo handiago bat dekiela biharko etapan, eta bai Solerrek eta bai taldeak, nik uste momentu honetan ez dibera pentsatu behar horretan. Riain hau zuzendari nagusiaren eskutik saiatuenaren saria jaso du. Ondo merezia du. 55 kilometro egin ditu. Berriz ere esan da, esan errazago egiten da, 55 kilometro bakarrik lasterketa buruan. Eta ez diote, segundo bakar bat ere jan, esatean. Minutu eta 59 esatu da, Zer Lorenz, baina ez, esateko modua da. Fermin, eta irudizuen gainera, beste 10-15 kilometroetan, eta gora bera hoiekin ere berdintxo jarraituko zuela. Ez zaio inolako kamusturarik somatu, txirrendulari horri ez zaio inoiz goroldi horik itxasten, beti izugarri saiatzen den horietarikoa da, eta uste dut gaur bere izaeraren eta bere soslaiaren adibidea mailarik gorenera eraman duela Education First taldeko irlandarra. Horrek uste dugu, Euskaldunik honen Alex Aramburu, Unai Iribar aipatzeko da, Unai Iribar egiten ari da, Beñat.
oso lasterketa inoiz egin duen handien ari da egiten. Bai, nik uste dut bere maila gorenen dagoela oraintxe bertan Unai Iribar oso ondo dabil, egunetik egunera, horre ogoiko talden sartu da barruan, eta agia esanik ere garrizko maila lasterketa honetan egiten ari dena, Unai Iribar. Pello Bilbaori omenaldia egin diote. Pello bertakoa da, Pello lorpen handiak ditu, Gernika Lumoren izena munduan zabaltzen ari da Pello Bilbao, Gorroño alkate jauna ondoan duela, Barein Victoriuseko gizona lore sorta eta oroigarria hartuta jendearen txaloak eskertzen ari da. Merezitako omenaldi honek ere. Pello Arro, Gernikarra izateaz, eta Gernika Arro, Pello bezalako txirrindulari bat munduan erakusteaz. Eta berarekin batera, Andrea umea eta Urdaibai txirrindulari taldeko umeak edo etorkizuna, ezta? Bere intzako Pello eredua da, izpilua da, eta zelako arrazi polita eukiko da bizi guztirako, ezta? Bai, horixe, eredu da Euskal Herri osorako Pello Bilbao. Hortxe da argazkia. Eta zuen amandu Pellok. Zeukana utzi du Pellok. Ez da hogeiago egiterik. Naiz eta puntuan egonez, probatu du. Eta protagonista bilakatu da, eta hori ez da erraza. Euneko egunean egon gabe, gaurkoa bezalako ibilbide batean iesaldian sartzea eta iesaldian horren beste irautea ez da bat ere lan erraza. Eta geuk Pello orain irripartxu ikusten dugu, baina ez dakigu bere oinazea, bere eroriaren ondorioa zenbaterainokoak diren. Atzo gainera uste dut erabaki zuzen hartu zuela hankaltxata, gorputza alperri zuen estutzea horrek nekea besterik etzien eragingo, eta gaur egin zezakena egiteko kaltea besterik etzien eragingo, eta horregatik uste dut atzotik ja nolabait mamitu zuela gaurko estrategia, eta esango nuke gaur iesaldia sortzearen arduradu nagusia eta iesaldi hori gidatzearen ardura berea izan dela neurri handi batean. Beraz, gaurko etapa zoragarri honen gidoiaren zati handi bat, esango nuke nik, Pello Bilbaok idatzi duela. Eta etapa amaituta hortxe izan ditugu. Maiotak. Pello segiten du hemen. Eta guk Almeidaren hitzak entzun behar ditugu. Jo Almeida, liderra Maiotoria. Azken etapa falta da urtengo itzulia amaitzeko 30 segundoko tartearekin lidertzan da Jo Almeida, UAEko Portugaldarra. Jo Almeida, tan solo queda un día. Ha pasado ya solo queda un día para terminar la Itzulia. Cuéntanos cómo ha ido la jornada de hoy. Ha ido bastante bien, un día más de Fast and Furious. Hemos ido muy rápido todo el día y bastante bien. Pues queda un día que es el día más importante y esperamos de estar bien. Eso te iba a decir, ¿cómo te encuentras? Porque el día de mañana es muy duro. Pues me encuentro bien hoy, me he encontrado bien, me he sentido bien, estamos ahí atentos a los otros compañeros y nada, un día más. ¿Y qué esperas de cara a mañana? Porque se moverán seguro. Pues espero un poco que sea toda la gente que contra mí y contra nuestro equipo, así que tenemos que estar fuertes y estar bien. En las últimas 4 ediciones de la Itzulia, en el último día ha habido cambio de líder. Siempre se ha movido el maillot de dueño, pero este año, viendo cómo estás y cómo está el equipo, parece más difícil. Esperamos que sea diferente este año. ¿Te puede venir mejor a ti, ¿no?, una etapa como la de mañana, de tanta dureza? Sí, yo creo que sí. Al final, una etapa dura es quien tiene pierna normalmente es quien va a ganar o estar adelante. Así que creo que soy de los más fuertes, lo he demostrado estos días y creo que es más fácil para mí que sea así que una etapa un poco de trampa, que a veces cosas pasan, pero bien, nos quedamos ahí a tope. Y de los que tienes cerca, ¿quién es el que más miedo te da? Pues miedo ninguno, pero Dipovic me parece fuerte, Skalmos también, Shakman también me parece bastante bien, así que
muchos corredores y esperamos estar ahí adelante con ellos. Muchas gracias, obrigado. Bai, denek kezka izango du, ez da harritzekoa, eta polita izan da erantzuna, Ibilbidea horrelakoak hasi nahiago dut. Mendateak argi eta garbi ikusten diren ibilbidea, gogortasuna ikusten den ibilbidea nahiago dut, ez hor ustekabean gero espero ez dugun zerbait topatza baino, nahiago dut horrela. Jakin da, hasieratik bukaera gogortasuna handia izango dela. Baina, atzo harritu egin gintuen, Jo Almeidak, ondo etzela ibili esan zuenean, eskerrak ondo etzen ibili, gaur aldiz, ondo ibili dela esan du gustora. Bueno, eskerrak ez da. Egia esan izua hasieran ez dakit txarto kolokatuta, zerbait pasatu zitzaion, baina nahiko atzen hasi zen, eta purka aurrera, eta ikusi una momentua 2 kilometro tardira, bere ritmoarekin gol arte segitu zuen, ikaragarrizko exhibizioa edo aktuazioa eman, eta gara helburu arte heldu zen ez da. Bueno, ikusten ditxuliko momentu honetan bera dela indartsuna, bai erlojubekoan eta mendiko etapetan gorantza, baina, bueno, biharko etapa ez darraza, esan, naiz eta oso indartzu egon bera, taldere indartzu egon, nik ustot etapa polita izango dela, berak aipatu da esan txirrindulariak bere arerioak hor 3-4 korredore dagoz vigilatu beharrekoak, eta ikusiko da gero bakoitza bere lekoa jartzen danean norarte heldu aldiran, ez da? Mamoa galde guztietan ikusiko dituak. Xabier, hala izaten da, denak arerio eta denak gainera ikusiko ditu bera dina direla. Batez ere sensazio txarrak izaten baldin bat ditu behintzat, eta gauean ez du ematen amesgaiztorik izango duenik, eta Fermin uste dut, gainera beste bainera ikusi dugula, txapeldun handiek guk ez bezalako hiztegia erabiltzen dutela. Beldurra galdetuta ez, beldurrik ez. Kezka errespetua eta errespetuz hitz egiten dute, baina beldur konturik eta ez. Nik uste dut hor, beraiek ere halako lanketa bat egiten dutela, eta ez dutela beraien buruak gehiegi estutu nahi. Ez dute euren konplexuen edo beldurren morro izan nahi, eta horregatik, buruari kontra egin behar baldin bazaio ere, buruari tente utzi behar zaiola. Nik aldut, sinistu norberarengan eta modu horretan jokatu. Bueno, Pello Bilbaoren hitzak ere badauzkagu, omenaldia jaso du Pellok, ea ze kontatzen digun. Pello Bilbao, arratsaldeon. Argi genuen gaur mugituko zinela eta protagonista izango zinela. Bai, horitxe esan asmoa, ez jakindot fizikoki ez nahuela momenturik onenean, baina seguru inok baino gogo gehiago neukala gaurko etaparako, eta argi neukan ez, nire aukera bakarra iesaldian jokatzea zala. Azkenean, bueno, ikusi dugu ezinezkoa zala, Gilik jodaben momentuan, konfiantza neukan, igual atzean antolatu eskero, Ala Filip eta Warrenekin batera, hirukote polita osatu algendula, eta benetan oso ondo konpondu gara, indarrak ondo gestionatu duguz, baina Ben Gili beste maila baten egonda, ezin izan da berarekin ezer egin, eta bueno, nik aurko egunari probetxu aliketan dien, atera dotzat, nik uste nietzako gehiago eskatzea ja larri zala, aurreko gunetan asko sufritu dut, eta gaurko, bueno, zertxo baito beto topatu naz, baina ondino euneko eunetik urruti, eta bueno, olako etapa baten euneko eunean egon barik zinezkoa da garaipena topatzie. Aipatu duzu puntuan ez zaudela, ondo egonezkero, akaso ez zenuen hain urruti joko, ezta? Ondo egonezkero, agian igual taldea erabiliko naben, lasterketa kontrolatzeko, eta bukaeran jokatu bestekin batera, ez? Baina, bueno, gaur pizkate loteriaren jokoan sartu behar naben, eta ia kombinazio hon bat topatzen gendun iesaldian, eta pizkat ibelbidean ezagupena erabili neure alde, baina, bueno, azkenean egon garen ziklistekin hor aurrean, suertea baino zoze gehiago behar da, eta, bueno, azkenean egun polita izan da, herriko jentea asko gozatu dut, eta orokorrean ikuste dut etapa oso polita gelditu dela, eta inorreztak ejaz egongo. Ben Gili sekulako erakustaldi eman du, baina Juan Magaratek esan digu, gaur ziklistei esan diet, Pello Bilbao dagoen tokien egon beharra daukagula. Bueno, ikusi dut, sare irteratik ben nahiko pendiente ondala nire gurpilera. Azkenean indar handirik ez dut euki, baina jakin dondon gaztatu behar ziren indarrak, eta iesaldea inda momentuan ez dut utxik egin.
gero egia da pixkat gainberan joan zela eta arazo muskularrakin eta ezin izan dute ritmoa eutxi, ezin izan dute Ben Hilliren erasoari ez da urrunetik bez erantzun, baina gustora egindako lanagaz. Pena ez da, lodosako eroriko hori? Bai, pena. Bestela nahiko seguru nau, sailkapen nagusiaren borrokan egongo nintzela, azkenean kronoan egina bezen zenbakiak eginda eta aurreko astean egindako entrenamentuak eginda sekulako konfiantzagaz nengoen, da pena, baina azkenean erorketak ez dugu inoiz aukeratzen eta momentu txarrenan etorri da, baina oraindik karrera asko dauz aurretik. Eskerrik asko Pello eta ea bihar amaiera polit bat ematen diozun. Eskerrik asko. Bejonde Jola, ondo azaldu du, egoera, ondo aztertu du, eguna, eta polite ditu zait. Alfonso, eta ikusteko izango zen gaur Urduñan, Hilli, Pello Bilbao nun, ara gerturatzen, kamaratxo batekin grabatzeko modukoa, izango zen hori. Sinadura trampaldo andrean galdezka ibiliko zen Ben Hilli, Pello agertu dan edo ez, eta Pello Bilbao nun, han Ben Hilli, eta benetan bitxia, eta, agindu zehatza ondo bete du Ben Hilli. Pello gizon, beste gizon, Pello. Oso gizon, bai. Bera de modukoa. Lagurpen honak egin deguztote egunena eta etapana eta dena. Eta ipatxoka berenare bai, naiz eta ondo segon bere egunean, Gernika galtzen den etapan, iesaldi arrabatzea, hori ikergarria da, Jenta guzti du erraza dela, bai, eske oso zaila da. Emanaldian, aipatu dugu, Pello bera izango zela segurazki, Ben Hilliren lana goraipatuko zuen lehena. Berak ikusi behitu inor baino beto, Ben Hilli gaur zer egin duen, eta horrelakoetan uste dut, gizon jokatzen dutenek eta euren iritzia zintzo azaltzen dutene behintzat, horrelako txapeloren aurrean normalean txapelak kendu egiten dutela. Gizon beti bezala, Gernika Lumoko semea, Pello Bilbao. Hillik irabazi du, eta Hilliren garaipenarekin, poze zoratzen, Juanma Garatek behar du. Ze kontatzen duen? Juanma Garate, zorionak, menuda exhibición que ha dado Ben. Ez dakit, audioa galdu egin dugu, eta Juanma Garaten elkarrizketaren irudia ere bai. Berriz ere lortzen dugun Juanma Garaten hitzoiek entzutea, esan bezala Education Festek 3. garaipena izan du, garaipen premian etorri da itzulira, garaipen politan lortuta hori bai, Javiaga Flandrian zehar klasikoa Paulosekin irabaztea bat da, eta nola irabazi zuten ikusita, ark uste dut, animo handiak emango zizkietela. Visma taldeko 3 txirrendulariren kontra aritu zen Paules, aldez aurreko iesaldi batean gainera, eta Visma taldekoak ez ziren errenak, Wout van Aert, Jorgenson eta Benot ziren eta 3 menderatu egin zituen. Beraz uste dut, bai garaipen ark, eta gaur Ben Hillik egin duenak segulako konfiantza emango diola, eta talde hori bai Paulosekin eta Hillirekin ardenetan ere segurazki protagonista izateko bidean dela. Eta azpimarratuko nuke, Pello Bilbao egin duen adierazpen horren atzean zen olako garrantzia duen erabaki bat dagoen. Juanma Garateren jakituria. Bazekien seguru euneko enean gaur Pello Bilbao protagonista izango zela, eta hortik hasten da Ben Hillik lortu duen garaipenaren nolabait ere ernamuina hortxe dago. Konta ezagula berak, aurrera Juanma Garaterekin. Juanma Garate, zorionak, menuda exhibición que ha dado Ben Hilli hoy. Eskerrik asko. La verdad que con un corredor de sus características, con ese toque de locura que tiene Ben Hilli muchas veces para este tipo de acciones, pues es fácil, las cosas son fáciles muchas veces de proponerlas, pero son difíciles de llevar a cabo, ¿no? Y cuando le propones desde el coche arrancar a 57 de meta y no lo cuestiona y arranca y no piensa, pues es de elogiar y es de admirar, y hay que tener mucha energía física, pero también mucha mental para hacer lo que ha hecho. Hay que tener motor también para atacar a 57 de meta, y no es la primera vez que gana con más de 50 kilómetros en solitario. No, motor tiene mucho. Veníamos, como creo que os ha comentado él, con intención de hacer una buena clasificación general. No tuvo un buen día el día de Beasain. Se quedó, pero volvió a entrar y al final pinchó en Gainza, y en un mal momento, una carretera súper estrecha, era imposible cambiar en la rueda y se nos acabaron todas las opciones de la general. Pero casi que nos ha venido bien, ¿no? Desde entonces hemos planteado una lucha por etapa, lo hicimos en el día de ayer, lo hemos vuelto a intentar hoy y bueno, teníamos la duda si entre hoy o mañana. Estudiamos bien la situación y pensamos que hoy era el día, y bueno, lo ha intentado y al final le ha salido muy bien, y también gracias a Alex Bodin que estaba en esa fuga y es mucho más fácil con dos.
Ayer también estaban ellos dos en la fuga. No sé si son los dos que mejor piernas tienen en el equipo. Sí, yo creo que en este momento son los dos que mejor están. Samuel Batistella también está bastante bien, ha llegado con el grupo perseguidor. Están creciendo y de cara a las Ardenas también yo creo que estamos recuperando un poco el equipo. Estamos pasando un periodo complicado con muchas lesiones y muchas bajas, pero esto nos viene muy bien de cara a las siguientes carreras. Esto te iba a decir, para las Ardenas esto tiene que ser un subidón para Gili. Sí, desde luego que lo es. Él se había preparado muy bien, pero siempre te hace falta la confirmación. Yo creo que el día de hoy le va a dar la confianza suficiente como para ir a hacerlo bien allí. Y en cuanto a nuestros corredores, una pena igual lo de Markel Beloki, ¿no? que entró a última hora, venía también después de haber pasado unos días mal. Sí, era un poquito de esperar, ¿no? Al final, cuando llegas un poquito justo al primer día de una Itzulia, pues es complicado ya. No estuvimos sin Indurain para intentar recuperar, dar 2 días más de descanso y empezando con una crono pensábamos que bueno, pues que podía tener el tiempo de recuperación suficiente, pero evidentemente esto es una carrera muy exigente y desde aquí le deseamos una pronta recuperación, que descanse y poderle tener lo más pronto posible entre nosotros. ¿Y para mañana qué plan? Bueno, veremos. Nosotros, mañana es un día en el que se juega en la Itzulia, ¿no? Entonces jugar muchas veces cuando hay otros intereses de por medio es complicado, pero yo creo que nos ha dado la confianza necesaria para, ¿por qué no intentarlo con otro tipo de corredor? O quizá no, veremos, igual Ben Gili si se anima de nuevo. Sondo, eskerrik asko y a disfrutar de la victoria. Eskerrik asko. Hirugarren egunez jarraian, mugitu gote da, Ben Gili gaur irabazita uste dut. Itzuli honi kendu beharrekoak, kendu dizkiola. Biharko etapa, 150 kilometro pasatxoko etapa gogorra, izan liteken gogorrena inguruentan, esan dugu, aurreko urteekin alderatuta urten gorla ez dute sartu, baina alare gogortasuna soberan dago. 3.000 kilometroko desnibela, Ibarren hasita amaituko den etapan, Elkorri eta Urrena, Azurki Urrena, Karabelin, Trabakua, Karabi eta Izua eta Trabakua, eta orain azalduko zaigor profila. Atzeraka egiten duen profila, Xavier, atzeraka. Zurita niri bai, Almeidari ez. Almeida gaitasuna daukalako eta gu zerbaitegatik gaude den mikrofonarekin. Egia esan beldurra egiten duen horietarikoa da. Horregatik uste du zaila izango dela, salkapen nagusiko gizonak lehendabiziko kilometroetan askorik mugitzea. Uste dut, UAE taldeak alako kontrol bat ezarri nahiko duela eta gaur bezalaxe, iesaldiren batek, salkapen nagusiko gizonekiko behintzat, iesaldiren batek bidea egin dezake lehendabiziko kilometroetan. Gero azkenekoetan, gizonek indartsuenak izango dira protagonista. Itzuliak azken urteotan antzeko etapa egin du. Baina, hausten duen etapa da. Jogabe ere, jendea geratzen den ibilbidea dau. Berez, da gogorra eta batetik, saikapen nagusia erabakitzen da, eta bestetik jendeak aldu bezala amaitzen du astea. Azkenan, asteko azkenengo etapa da, 6. eguna, nekea dago, etapa erregina da, gora beragun guztia, etapa laburra esan genezake, 122 kilometro, eta hasiera batetik zubizian aterako dela uste dut. Nik uste dut, Ben Gili bera biarrera ikusiko dugula berriz iesaldian. Ba, ote? Ni seguru nago baietz, Juan Magaraterekin, eta akaso bakarrik ez, bai talde handi batean, baina bakarrik zaila ikusten dut. Baina nik uste dut, argi dagoena da, txirrindulari indartsunak irabaziko duela bai etapa eta bai itzulia, ibilbide oso gogorra delako. Alfonso, azterketa eguna denek dute. Almeidak, Ea nola erantzuten duen maillot horiarekin aurreneko itzuli handia irabazteko aukera du biharkoa. Pasa behar du horretarako. Itzuli maila honetako itzulirik ez dauka Almeidak. Biharkoa du eguna. Azterketa latza eta gaina aurten, ustekabea eman digu, ez genuen uste olako aldapa laburretan, itoetan hain ondo moldatuko zenik, eta bikain moldatu da aurtengo Euskal Herriko itzulian, eta argi utzi du bera dela indartsuena, hor dauka, eskura dauka, azken garaipena bihar du. Azterketa nagusia Eibarko etapa horretan eta oin arte ikustakoaren arabera ematen du bera nagusituko dela memeetan azterketa oso garrantzitsua dauka bihar Portugaldarrak. Etapa gogorra izan liteken gogorrena ekitaldiko zailena 3.000 metroko etaponen inguruan Xavier Usabiagaren hausnarketa entzungo dugu. Errematea urten ere azken etapak emango dio itzuliari, kasunetan Eibarko etapak bertan igoko dituzten mendaterik latzenak, eta denetan gogorrena Krabelin. Egia da helmugatik oso urrun dagoela urten Krabelin, artean 100 kilometrotik gora faltako dira helmugerako. Baina itzuliko mendaterik gogorrenak bere arrasto utziko du txirrendularien gorpuzetan.
Arrateraino 4 kilometro dira, batazbesteko penditza 10-etik gorakoa, leku askotan 17-18koa, baina herripari gogorrenak 121koak ere badira. Hain aldapa pikoak ateratzeko txirrindulariek oso garapen arinak, laburrak aukeratzen dituzte. Ez litzateke, harritzeko izango askoren autua, aurrean 28 hortzeko platera, eta atzean 32 hortzeko koroa izatea. Edo gutxienez horren parekideren bat. Beste aukera bat, 36 bider 30koa izan daiteke. Berriro dio, Krabelin aurten helmugatik oso urrun dago, baina itzuliko mendateri gogorrenak bere zigilua ezarri nahiko du. Apustuaren tarten egia barregurea dauzti ematen dugu, ez dugu bat jotzen, naita ere, alere... Bat jo genuen. Alere jarraite egingo dugu. Jota Alfontxo, biharko? Almeida. Zu zer diozu bainat? Almeida. Zer dio, Usabiagak? Asko hori da pentsatzen. Ez da seinale hona. Desberdin esateatik, Eskilmose. Bueno, Eskilmosek, iazko arantzateratzeko, bai, balia dezake biharko etapa, goratu iaz Mailotoriarekin egin zuela eta Mailotoria galdu egin zuela azken etapan. Ayuso kendu zion eta Mailota aipatuta, hemen dago Xabier Usabiaga, Mailot beltzarekin, maila negra, eta ez da peloteko azkena, Ez da arama horregatik, Xabier Usabiagak, Mailot beltza. Lehiaketan parte hartzeko aukera duzue, gaurko galdera berrituko dugu, 79an, Itzulian, Jak Sanketil nagusitu zen, 79 izan zen azkeneko zemen, Euskal Herriko itzulia, Jak Sanketil nagusitu zen itzuli hartan, Euskaldun bat izan zen podiumean, zein izan zen, galdetu dugu, Gabika, Txomin Perurena, edota Miguel Mari Lasa. Utzi zuen erantzunak, Instagrameko kontuan, eite.eus atarian, eta hau esanik, gurtu egin behar dugu, Beñat Intxaustiri eskerrak eman behar dizkiogu, Beñat, 6 urte pasaitu itzulia Gernikara etorri gabe, areginak egin beharko dira, ez? Sarrixago lasterketa ekartzeko, etxeko lasterketa handia du, ona ekartzeko. Espero dugu bakarrik Gernikar guztientzako ez, baizik eta Bizkaia guztiarentzako eta Ordebai guztiarentzako, eta ziklismoan maite dugun denentzako eta ume guztientzako ere bai, ezta? Ikuskizun polita izan da, Gernika Lumon, Giliren garaipenarekin. Alfontxo, bihar mendiko etapa handia, bihar da eguna. Bihar, zirt edo zart. Ohikoa bilakatu da azken egun hori, Eibarko etapa hori, eta bihar ezagutuko du azken garailea, eta esan dugu moduan, azterketa oso garrantzitsua da gaur Almeidak. Ez dago zer gorde berrik, dagoena bota bihar, lasai. Inolako zalantzarik gabe, gero lasterketa garrantzitsuak etorriko dira, baina bihar barruak gustutzeko eguna da. Eta gu ere horretara etorriko gara, eta aurreko egun hauetan baino, lehenago egingo dugu bat, lasterketarekin ordubiterdiak puntuan hasita izango gara, 6. eta azken etapan, zuzenean, Eibar nasita amaituko den etapa hundionetan, esandakoa, hemen izango gara denon zain, beraz, eta zue, utxegin. Gernika Lumotik hau izan da guztia, izan ondo eta arratsaldeon.